Naiz irratian, bigarren kafea. Gaurko egunez 1937an Italiako abiazione legionariako hegazkinek Durango bombardatu zuten. Martxoaren 31 eta apirilaren 4 arteko bombardaketetan datuek diotenez, 337 hildako ere egin zituen Durangon. Guztira, hegazkinek 281 bomba baino gehiago jaurti zituzten. 1936ko gerran hegazkin eraso gogorra jasan zuen lehenengo hiria Otxandio izan zen. Uztailaren 22an, goizean, herriko jaietan 57 pertsona hil zituzten Handikonako plazan. Populazio zibilaren aurkako hegazkin erasoak beste leku batzuetan ere egin ziren. Irun, Donostia, baina gogorrenak Durango eta Gernikakoak izan ziren. Eta Inautelorrietak dioen bezala, suntsitu nahi izan zituzten gure arbasoak, baina haien odola daramagu zainetan, eta haien ahotsarekin kantatzen dugu. Eta gu bintzat, kanten bitartez jarraituko dugu memoria historikoa eraikitzen. Eta bereziki kantari etortzen gara, ez da azkenetan. Tira, abestu, ez duzu asko abesten, Baina musika gomendio asko ekartzen dituzu, Iñaki. Gaur zer dakarzu? Lehen lanaren 20. urteurrenean, Kerobia taldeak disko bikoitza kaleratu du. Guztira 22 abesti dira. Lehen alean, Konstelazio izenekoan, abesti ezaguna daude. Itxasoa, Amerika, Gris triste zoriontsu egun bat, eta bigarrenean berriz, argitaratu gabeko 8 kantu. Tabernaren mai gainean idatzi duen arima guztiz pasatiaz maite zaitut eta orain nibanoa hemen uzten zaitut Nik ere etxeko lanak inditute, Eta musikaren buruzko berriak dauzkat. Bai? Boi. Olat Salvador, Lier, Zetak eta Xabi Aburruzaga aukeratu dituzte Artistasen Ruta zirkuiturako. Aie erakundeak antolatzen duen Artistasen Ruta estatu mailako zirkuitoa da, eta proiektu honen helburua talentu berria publikoari hurbiltzea da. Gaur egun ezagunak diren hainbat talde edo bakarrari programan parte hartutakoa dira. Anita Parker, La Furia edo Nogen adibidez. Aurten parte hartzen duten 19 taldetatikan 4 dira euskaldunak. Nik musikarekin jarraituko dut, baina efemerietara joko dut gaurko egunez jaio baitzen Alberto Iglesias soinu bandan aditua den musikari emankorra, Lucía y el Sexo, Behiak, The Constant Gardener, bezalako pelikulei musika jarri die, 3 izan da jatorrizko soinu banda honenaren Oscar saria lortzeko hautagaia. Baina gozuk musikatik zinera salto egin duzunez, nik beste efemeride badaukat. Gaurko egunez jaio zen Ewan McGregor, eskoziar aktorea. Trainspotting, Moulin Rouge, Angels and Demons, Star Wars, pelikula ugari egin du, baina berak ez du Oscarretarako izendapenik jaso sekula. Tira, Goiuri, etzara musikatik asko aldendu, Ewan McGregorek ere abesten du. Aipatu zenuten aurrekoan Moulin Rouge egindako lana. Egia da. The only way of loving me, baby, is to pay a lovely fee. Just one night. There's no way, 'cause you can't pay. In the name of love. One night. Venga, musikarekin jarraituko dugu. Musikari gutxi jaio dira gaurko egunez, baina badirudi eguna proposa dela lan berriak kaleratzeko.
Bai, adibidez, Bruce Springsteenek bi disko kaleratu zituen 1982ko martxoaren 31. Human Touch eta Lucky Town bi disko desberdin ziren, eta ez disko bikoitza, Inbidia emango zion Bob Dylani, ze gaurko egunez disko hirukoitza aurkeztu zuen, Triplicate deiturikoa. Eta Chuck Berryk Johnny B. Good singlea argitaratu zuen. 6 aste beranduago iritsi zen zerrendetako lehen postura. Deep down in Louisiana, close to New Orleans, way back up in the woods among the evergreens. Chuck Berry aipatu dugu, eta Chuck Berry aipatzen duten abesti batean, gure urrengo gonbidatu, Gaur Doniño Rez dator gure elkarrizketa akustikoetara, eta zein da Doniño Rez? Imanol Ubedaren alter egoa. Imanol Bera eta Carlos Arantzegi musikariak etorriko dira gurera. Zortedunak gu. Baina gaur musika dosi bikoitza dugu, Markel Gajate elkarrizkatuko dugu, ostiralean kaleratuko duen single berriaren arira, Elmuga. Gitarrarekin etorri da, eta azatitxo bat abestera animatzen den. Musika zale maitagarriak. Asko ikasten dut zuekin, Baina dena ez da musika izango ezta. Gaur, Andereño Maia dator teknologiaren zikloarekin jarraitzera. Bizum eta horrelakoa guzti dut izango ditugula izpide. Baina Andereño Maiak ez ditu erantzunak ematen, galderak botatzen ditu, jaurri egiten ditu. Eta ikusi dut gaurko gidoian ikusi dut gaurkoan, nor garen eta norantzagoa zen galdetu nahi digula. Twitchlariak astoratu egiten dira teknologia ez hitz egiten degunean, ea gaur txintxo portatzen zareten. Twitchlariak dagoneko astoratuta dabiltza, beraietako batek gurekin bazkaldu duelako, eta horrek alako enbidietxoak sortu ditu. Abiatuko gara gaur martxoaren azken eguna da, asteazkena, asteko azken eguna ere guretzat, eta plazer baduzue, izan zaretela ongitorri, bigarren kafera, zuekin gara hementxe, naiz irratiaren sintonian. Batzuk kafea dosi bikoitzean hartzen dugu, hirukoitzean eta laukoitzean, eta beste batzuk musika ekartzen dute dosi bikoitz, hirukoitz eta laukoitzean. Iñaki Lasaetura, arratsaldeon ongitorri! Besteak dantzan hasi orduko berotu egiten dira eta arropa guztiak soberan sentitzen dituzte. Streaming bitartez jarraiten gaituzuenok ikusiko zenuten Goiuri bere txaketa bakeroa kentzen. Goiuri ezeiz Arandia, arratsaldeon! Arratsaldeon! Eta streaming bitartez zaretenok baduzue dagoeneko ikusgai, baina entzuten ari zaretenok entzungai ere baduzue. Maia Beiti, arratsaldeon, gure kanpotier den teknologia ditu ni? Arratsaldeon. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide. Gaur martxoak 31 ditu, arratsaldeak 4:08 minutu, eta bigarren kafeak 183. Gu hementxe prestuekin gozatzeko plazer baduzue, bigarren kafean. Arratsaldeko 6 bitartean izango gara, musika mordoarekin, besteak beste. parte de un rebaño. Ovejas quieren ser perros pastor. Ejército de extraños. Dile al capitán.
Eta horrela Goiuri Zeizarandia olatu aparrean dugula, abiatuko dugu gaurko martxoko azkena, asteko azkena eta geldialitxo baten azkena, guk ere oporra behar ditugu. Egun gutxi badira ere, asteartean bueltan izango gara. Baina zuen bigarren kafe dosia behar baduzue gozatu tantaz tanta, horrela kafe makinatik iragazi eta lodi erortzen den kafe horren moduan gaurko bigarren kafea. Ba, lodi erortzen den kafearen zaporearekin, baina harin eta gozo gurean murgiltzen den saioa egiteko presgareta. Con las mismas manos Ez da gizu esan medio tira. que acarician a sus hijos. Iñaki Lasaetura, zein da zure maite duta? Bueno, batetik maite eta abesti hau. Goiurik aukeratu duen abesti hau. Gora. Eta... Al capitán que renunció a ser su día. Yo sí quiero tener Maravilloso da, ze Goiurik berdin dio abesti jartzen diozun, kantatzeko eta dantzatzeko emozioan, badirudi kalimotxo katxi badukela eskuin eskuan, eta ez dakit nungo txosnetan dagoela a tope. Baina Goiuri uste dela kalimotxoa gainetikan botatzizun oitakoa, ez? Mugimendu horiekin. Sekula, ez. Sekula? Galetu ari, Goiuri zenbatetan eskatu duzu barkamena horregatik, baina ez. Ez inoiz, eta asko aserretzen naiz, kalimotxoa edo danadalakoa gainetik botatzen dioten jendeakin. Nik gehiago aserretzen naiz, gero barkamena ematen saiatzen dianean, eta kriston gaizit duten beti. Bai, ze, ja, bota izue gainetik eta gero azten die zipristinak botatzen. Bai. Euskara zaida. Baina gure ahotsa beti libre, beti libre. Dile al capitán que renunció a ser su guía. Vale, ya está. Gorka Urbizu. Euskaraz ari da. Ez que, a ver, la maravillosa orkesta del alkoholek ez du euskaraz kantatzen, baina abesti hontan Gorka Urbizukin abesten dute eta Gorka Urbizuk euskaraz kantatzen du. Una musa que me escriba o escribirle yo a ella a través de esta botella. Maia, zein da zure maite duta? Ez que alucina etxen dut Goiuri kanta bustitakiz. Baina letra danak. Baina danak. Goiuripediak dauka sekzio bat dala Goiuri Lyrics. Bardin jotza ze hizkuntzata, ze epokataku, ze estilotaku. Dana. Eta pare bat maite dut neukazen burun, baina eskaldatuen jot, bere ikusitxe aldatuen jot. Maia. Bai, zema gustaten gazta, zeu hor dan emoten ikusti. Olatu aparrean dagoenean. Ni batez bestatzen ninkanta, dego letra bat ipestai. Osa, nik hobetuen kantatoten kantire, mana, tu, tururu. Mana, tu. Eta orduan, inbiriximot, ez da inbirixa esan, no? Ai, eskerrik asko. Bai. Maitea lagunak betiko ideiak fedean betiko oikoa betiko Betikoa, bidertzearen grisa diskako kantu hau izan zen nik, bizitzan musika talde batekin elkartu eta egindako lehenengo abesti saiakera da lehenengo bertsioa. Eta maite dut, gaur talde hartako bidertzeaneko Imanol Ubeda eta Carlos Arantzegi gurean izango ditugula eta guretzat, 17-18 urteko Tolosako musikari eta talde saiakeran ginen haientzat, bidertzean zen tumatxa. Eta antzoden Carlos Arantzegi eta Fran Iturbe gitarran eta Jose Rasenperena teklatutan eta Joni Ubeda bajoan eta gutzako bazien oso erreferente. Eta, bueno, urteak pasa dira eta gaur estudioan Imanol Ubeda eta Carlos Arantzegi izango ditugu eta nik ezin dut saiestu alako fan sentsazio puntu bat sentitzea. Eta kantu hau kantatzen saiatzen nintzen eta beti desafinatzen nuen, ez da nola egiten duen Imanol Ubedak hau abesteko oso zaila iruditzen zait. Eta zure maite dut dago, Jori? Bi dauzkat. Bi? Bai. Bat oraintxe? Ez. Ez da, bale. 3 dauzkat. Ez nik daukat digarrena. Bale. Baina esan ditzaket bi? Bai, neska. Bale. Lehenengoa da, atzo, eran egun, ninon terraza baten, garagardotxo bat hartzen. Eta terraza hortan, jende asko zeon, eta inguruko tabernetako terrazatan jende gehiago zeon. Eta orduan zeon plaza, beteta. Borborka. Eta eguraldi ona, eta ordu aldaketa,
Eta orduan, hain guztua ginen, inorretzala kontuatu, ia atxaldeko 8 ziala. Eta 8 tabernak izan dituzte. Eta orduan, antzeon herri guztia oso guztua batzuk garagordokin, urakin, Coca-Colakin, dana dalaukakin. Eta egontzan hor nahaste kolektibo bat, bai, hola dituko dira, nahaste kolektibo bat, ze ustet inor etzala kontuatu atxaldeko 8 ziala. Eta tabernetatik ateazian, kamareroak eta sukaldarik eta, tabernetako langileek esatea, 8 dia, junin berdezute. Eta egontzan, begirada kolektibo bat denon artean, ez da posible. 8? Eta elkar behatu dena mundu guztia dena bidan plan nola? Eta denak altxaginan, ezagit, trisura puntu batekin, baina gustatu zitzaiten, zainitzen bakarri sentitu. Enitzen ni bakarra etzana kontuatu ja 8 ziala, eta argi horrekin atxaldeko 6 ematezuela. Baizik eta izan zen, hor, talde arazo bat. Eta orduan mundu guztiak elkarri bidean plan aiba 8 eta guain, aiba. Eta altxain ginen dena batekin, eta orso, talde polita, baina oidan ere maite duta, ze usteet plaza hortan zeon mundu guztiak nere berdina pentsatu zula. Ja, ze gogorra, Gaina, pentsatzen zut denen artean hola elkarbanatutako Michelilla ez dala inbeste baino. Antzeko Michelilla da. Baina, goxotasun pixket emateu, mundu guztik ulertze honen zuza izan pentsatzen. Oidan ere lehenengo maite duta. Eta bigarren bat badu? Bigarrena da, gaur jungea bazkaltzea, eta nor topatuko eta probatxoa. Abildua probatxoa. Aiora. Eta beak kontatu digu, bere lagun batek esaten duela esaldi bat, eta asko gustatu zait esaldi hori. Dala, ospatzen ez dena ez da existitzen. Eta nahi gauzak ospatzea asko gustatzen zait, orduan nire maite duta esaldi hori izangoa. Ospatzen ez dena ez da existitzen. Así que venga, hasi dena ospatzen, gauza txikike bai. Denda. Hori egia da esaten du arkakusok. Eta hori gustatzen zaio asko Goiuriri. Barrenak errepide ilunean, barrena galdu zaigu orain arte, ginena zuzara orain nire zauri zaiena. Beno, gure tuizlari ere arratsaldeon eta ongi etorri. Inigo moztu bizarra, Goiuri moztu Inigori bizarra. Tira. Ez da horrela izango gainera, bizarra moztu nun aurreko astean. Bai? Txukun jarri nun. Baina oso gutxi, Baina tamainan. Alare Iñakik luzago dauka bizarra. Da beak imitzatek jatzen. Egia da. Hora ondo gaude. Pakean, ez pakean da nahi pakean utzi. Pakean utzi. Eta tuizlariak beti gongo gara zain, noiz idorteko gara zuen maite duta. Bueno, a ber. Behin baino gehiotan esan dugu. Askotan esan dugu, baina saio hontan garen guztiok ikaragarri maite zaituztegu. Eta zuen utxunea, Olatsalvadorrek abesten duen kantu honek ari utzitakoaren parekoa da. Gure zauririk zaiena, zuek zarete etzaudetenean. Baina hori esan da. Gu kanpotiarrek tarteari heldu behar diogu, eta kanpotiarrek tartean ez dakit Maiak azken orduko zenbat aldaketa sartu dituen buruan, ze geldi ezina den emakume honek, edo geldi gorra den emakume honek, irakurri egin du, gauzak ikusi ditu, eta duela 3-4 aste ziklonen hasieran proposatu zigun gidoitik, joan dira gauzak sortzen, gauzatxoak sortzen. Eta beraz, gaurko gidoiak azken ordukotik eta azken astetan zure ganatutako, ez dut jakituri esango, baina osnarketetatik edo, bai esango du, beraz, Maia, gu zure furgonetan sartu, arrankatu eta esango diguzu nor goazen. Ze gu zurekin edo nora, surf egitera, mendira edo teknologiari buruz hitz egitera. Izateko presteko nahi dut, ala beharrez, ez gara inon, topatuko aurrez, naizetanik, Ikusi gauez, ez garen gu
Ze politia hola Salvadoren kantu. Ai, ama. Bueno, Maia, arrankatu furgonetan, norgoaz? Ez da, niri ez galdetu nuen zer guzen. Bueno, aplikazioak eta adikzioa. Aurreko astean ere abiatu ginen neurri batean bideontatik mobila daukagu edo mobilak gu gauzka edo ez da egite esaldian nola zen, baina pixkat nor kontrolatzen duen nor eta mugikorrak gu kontrolatzen ote gaituen. Hortik hainbat aplikazioetan aritu ginen, ligatzeko aplikazioei buruz aritu ginen, Twitterari buruz okerrezpana izere aritu ginen, eta gaur abia puntu moduan ikusi dut hor Instagram eta Bizum, baina ez da egit hor ere aldaketak batu ditugu. Aldaketa printzipalen ara Marta Peiranon artikulu neukan oinarri izan hartute, baina hain asko guztagaztan da, hain sakona iristen gaztan berak esaten da bena, liburu erosin eban, da hor nabilela liburu irakurten, da liburu aipatzen da bena guztako lestakela gaurre integrati. Instagram eta Bizum bai aipatuko neukez, pasan aztekoaz jarratxute, bat ez be engenun jolas horretan ez, abantailak eta desabantailak aipatzen. Instagramen barazlako bentajak, baina desbentajak be bai. Eta, bueno, Instagram eta Bizum aipatute gero, jazentrako gaz adikzinoitxan, ze datorren azteku bizka potenti izango da, ikuspegi politikutik eta igual asguri sortu laike be bai ez, guk hain modu inkonstientin etxen duen gauzan presizu benetan zein jan jakitzen duenin, ero horren ingurun hausnartzen duenin. Eta, pause, Marta irakurten pare hauetan motzat, eta beharrezko ikusi dut gaur, hori adikzio izelan sortzen dan, da zelan bideratzen dan, benetan aipatzi, batez be, datorren azteko kulpabilidadi kentzeko. Ez dala inorrez txarto sentiuteko, eta ez inok ez ulertzeko kritika pertsona dala, sino que dana dala horretxetako pentsata, eta azkanin gu eskinerren kajan, xagu batzuk besteik ez gazela, eta gehuaz esperimentaten dabe, geure punto flako guztikin esperimentaten dabe, eta geure reakzio inkonsientikin jolasten dabe. Eta gero, esplikako usako nahua, baina bai nahi dut hori bizkat argilaga ez da, azkanin aplikazioik albo bat alagateko, ero ez erabiltzeko zailtxasun eta geure buruaz auskanen bibaro eta kriston ansiedadi sortzen bazku, precisamente hortxetako diseinata da zelako dala eta ez dala si tu quieres puedes modan dane honek esaldixak honekin gauzakin ez da bela funtzionaten. Instagramen bentaja, bueno, nik ez da Instagramik, pasan azten esaten ebamorun, orun bentajak oso ondo ez dizintzuti zen, baina eukiko rau, haidamezte jentera bertan eta eukiko dau. Noski bazkala. Aber, Goiuri, bota pare bat. Instagramak, bida, nei albidetu dit artista eta sortzaile berriak ezagutzea. Ze, bezakit, ilustratzaileak, edo olerkigileak, edo, bezakit, bada erakusleio bat, eta Instagrami eskernik sortzaile asko deskubritu ditut, adibidez. Hori, adibidez, bada abantaila bat. Nik Instagramei ikustetzaten desabantaila bi, diz bat eskaparate, zeure buru eskaparate horretan ipintxik, suposalaiken kargi edo estresa edo presiñoi, bestin balorazioi menpe gehatzen zazelako, neurri baten, eta bestetik irudixak dakarre euran alde hona eta euran alde txarra. Eta dana irudixetan oinarritzen bat, ja ez da kontzepto, ja ez da hausnarketaik, eta dana oso bapateku da. Eta, klaro, nik filosofiatik etorritxe kontzeptu eta tranquilidadiaz analizatit horrei bai emotetzate. Balixu, danak holan isan biharrik ez dakar ados. Baina irudixak eta bapatekotasunak emoten da ben hori derrepentin pinpun listo, gero bizitzako beste hainbat arlotan, olanik ez danin, bai frustrazio handi bat aldauela sortu. Nik izan behar dut, Instagramak bapatasunetik ez daukela ezer ja, Azizala hola, bueno, aplikazio bat, zukatatzen zenula argazkia mugikorrakin, eta pum, momentuan iotzen zenula Instagramea. Gaur egun ez da hola. Esan nahi dut, atatzezu argazki bat,
edo bat baino gehiago, aukeratzezu itako bat, editatzezu, edo ez editatzen, baina bueno, igual kolorea pixkatu ikutzezu, eta gero momentuen baten jarri dezu Instagramen. Karo, ni bapatekotasunaz nabil, baina beste aldetik. Zuk irakurri biharrik ez dakazu, irudixe, ja, segundo baten ikusi, gero denporak esau aldotzazu eskaini, badetaia, gero zerrebokatetzun, baina natxeta zuk 2 ordu tardargazkixe altzaten, bestik 2 segundutan ikusi rau. Nabil, hartzailin aldetik nabil, ez dala kontzeptualizazioen sakontasunik. Nik onortu behar dizuet, enaizela nahiko outsiderra edo nahiko independientea gizarte hontatik Instagrametiz paso egiteko, baina ez ziodala puntua aurkitzen aplikazio horri. Nik bai. Nei... bueno, hau ez da da, ez? Bueno, ez da ez, baina... Sola saldi bat, ez? Karo, baina komentatu zakegu, ez? Inglesen esaten dana, it's not an argument, it's a discussion, ez? Discussion. Ez, ez nahi asko gustatzen zait, eta Instagram bitartez badaukat harremana ezagik dela urte asko ezaututako jendeakin, beste herrialdetan bizidan jendeakin, agian Instagram gabe, enukela horrelako harremanik eukiko. Eta lehen esan detena batez ere sortzaileak eta deskubritzeko asko gustatzen zait. Pentsa, nik lagunen argumentu hori erabiliota askotan Facebooken inguruan. Eta egia da Facebooken hori gertatzen zitzaidala. Bai, baina Instagram iruditzen zait mundu anarkikoago bat, mundu azalekoago bat, egia esaten nahi baduzu. Eta bai, ikusten ditu lagunak hori Instagramen zerbait publikatzen, eta egia da atzerriko norbaitzukin mantentzen doala harreman modukoren bat Instagrami esker, baina bai. Ezken zinen bai da, emate jozun erabileran arabera, ez? Noski. Balima zaude pasiboki, ez? Historik ikusten, fotok ikusten, hori dena, pixatez stalker bat ezala. Bueno, ez dezu hainbeste garatzen harremanean, baina pertsonarrekin bazaude bere historiak erantzuten, beak zuri, azkenen konbertsazioa mantentzeko modu baten, sakontzen dezu horretan bai, orduan. Dena bezala, ez? Erabileraren arabera, egia nik ere Instagram gutxi erabiltzen dezen zurretan, hortan inigotik gertu gonao, kasunetan, baina azkenen tresna kontua dira ez, nik bai hori Facebooken bere garaien, Erasmusen honian, Facebook gabe etzinan inor. Porque roamingak eta ez zuten funtzionatzen gaur bezala, orduan telefonarekin etzenekan nahi harreman estua, eta askotan hori izan, etxea iritsi, eta ordena gaia piztu hartzen nun, Facebook irikita egoteko. Ea norbaitek idazte zizun, ozuk idazte zenio, baina harremana mantentzeko modua momentu horretan hori izan, orduan. Guretzako Facebook izan zen nahi, da beste belaunaldi batzutako Instagram, eta berrientzako bestat izango da. Bakizu hemen gure artean zein dan desorintasuna? Nik azalekotasun horrekin ez daukatela arazoik. Nere inguruko jendeakin eta eukin nahi ditut erlazio sakonak eta konbertsazio sakonak eta interes landuago bat edo sakonago bat, baino azalekoak diren gauzak kontsumitzearekin ez daukat arazorik. Eta noizean behin azalean geratzea ez zait gaizki iruditzen. Nik ez un arazo bezala esaten, deskribatzeko modu batean. Nik bai, eta uste dut Iñakik esan duen arira, interakzioaren arira eta bar, estadistikak ez dauzkat hemen begiratu ginitzake, baina Instagram interaktiboki askoz mugatua da Facebook baino. Instagrameko publikazioen komentarioen batazbestekoa Facebooken azken 15 urtetako komentarioen batazbestekoa baino askoz eskaxagoa da. Ez dira elkarrezketak, solasaldiak edo diskusioak, debateak sustatzen Instagrameko publikazio baten arira. Eta Facebooken askoz gehiago gertatzen zen. Kontu batzutan bai. Bueno, horregatik diot estadistiki erpartu beharko geniekela, baina sartzen balin bagara oraintxe Instagramen eta hartzen ditugu 100 publikazio random, topatuko ditugu 100 publikazio, nun komentarioen bat balin badagoen helburu merkantietatik egindako komentarioak dauden, alegia jendeak egiten ditu komentarioak horrek bizilia gehiago emango diarako publikazio bati, azalekotasunetik, alegia jarriko dugu emotikono bat behintzat ze horrek emango dio algoritmoari aukera publikazio hau goruntzera mateko eta publikazio hau jendeak ikus dezan. Eta Facebooken hori etzen gertatzen. Facebooken benetan gauzak komentatu egiten ziren, eta behin elkarrezketa sakontzen hasten zela, akaso txatera pasa zintezken
Moldaviako lagun batekin hitz egitera. Nik uste dut Instagrameko hori ez duela ordezkatu. Uste dut sare soziala konsumitzeko modua aldatu dugula. Eta sare sozialen azalekotasuna zilegi bada, nik ez dut kontrakorik esango, zilegi izango da, baina horrek nire ustez konsumoan eta gure erlazionatzeko moduan badauka eragina. Eta aitzakia balin bada sare sozialek atzerrikan egindako lagunekin eta pertsonekin komunikazioa mantentzeko aukera bat ematen digutela, uste dut hor bereziki Instagram erraminta errena dela. Baina norberak bere erabileraekin akaso lortuko du hori egitea eta emango dio, ez dut kontrakorik esaten. Mira, ez dago zuzenen lotuta horrekin, baina aurreko pasatzen kuriosidade bezala edo, oindela jaetatzuke, baina realak batzutan egotzen du bere Instagramian, segit, jokalari bat tapatuta eta asmatu ze jokalari den hau. Eta igozun foto iguala Twitterren, Facebookian eta Instagramen. Zartzen ziren Instagramen, eta erantzun pina gazte duen, jokalari hau da, baina normalen erantzun nahiko normalak. Twitterren, erantzun guztia zidan troleoak. Azaltxuriko jokalari bazan, eta esaten zuten, ez hau da Sainan, hau da Isaac, dela azalbeltzeko jokalaria, baina dena zan troleo bat. Eta Facebooken, zuen, komentario gutxi. Ez da, zuk esaten naizean interakzio hori, baina zan como, ikusten da, bakoitzak badaukala igual perfil bat, edo jende desberdinak, eta, eske, txorakeri bada, baina erabateko oso erraix ikustezan hortzen desberdintasuna. Instagramen komentario pila zeuden kasu honetan, baina hori, ez da interakzio zuzen bat jendearekin, Twitter zan dena malaletxea, trolak, eta Facebook, erdilda. Facebook erdilda dago. Bai, erdilda dago. Bai, Satan txikilagok esaten dut bezala Facebooken boomerrak daude. Nigo hor sartzen da, boomer. Baina, a ber... Nire nago Facebooken gaur egun, baina Facebooka erabilidut azkeneko 15 urtetan, edo 6 batetan. Garai hartako erabilerari buruzari naiz, baina Facebook egia da... Eta Instagram, Facebookena da, beraz, bueno. Lanagatik irburak erabiltzen dut egunero, eta azkenen ikusten duzu ezberdintasunak. Baina, ber, Instagram jaiozan, da argazki bat, eta argazkiai, ez da gita argazkian akompainamendu bezala, testu bat jarri dezakezu. Baina, protagonista argazkia da, orduan ezin dezu konparatu. Instagram eta Facebook, ze Facebookeko protagonista ez da argazkia. Nik... Instagramea barriroik bueltan jez, esati, irudi bidezen jalanik hori azpimarratuko neuke. Lehen komunikazio izan idatziz, gero Twitter ero horren aurreku, ez da Twitter zan, ero horren aurreku ja karaktere gitxi hasi izan bizan, adierazi, eta ja irudixeta pasaro, oza, ja berbai pesta, ja dana irudiz de. Ni horreaz gehatuko nitxake, bat ez be gaztik, guk kartak, boomerrak kartak idatzitxako gaz. Eta hau gutzako barrexina, baina baraz batzuk ja zuzenin irudibidez komunikaten dizenak, eta horrei gero desbentajak ikustetzat, pentsamentu kritiko bat eta analizi bat etxeko ordun, otxuraik ez dakarneik esauak kostakoako lako. Eta bizun bai nahiko neuka ipatu. Bueno, entzulek esan dute bizun bitartez gaur egun ligatu egiten dela. What? Ostra, mundu bat, eskuritzeko. Instagram bitartez ero hori ez da ipatu baino asko ligatzen da. Instagramen, baina hori inizi ipatu dugu saioetan. Hiru laiken teoriak eta... Bai, eta mezu pribatuetan gertatzen dena. Hiru laiken teoria, ni gero hori entzun edet, Eskar, azalduko dugu. Dagoeneko ez dakit ja, ez dute den pasa modaz, baina garai batean, norbaitek jarraitzen bazintuen Instagramen, eta zure hiru argazki ausazkoei eta zahar xamarrak zirenei, alegia pixkatora zure timelainean bera egiten bazun, eta hiru like ematen bazizun, zan, kaixo. Interesa daukat. Eta zuk erantzun zen izaioke, beste hiru likeekin. Eta orduan ja, zuzenekora pasazintezke. Jakin gabe igual teoriari erabili. Jakin gabe igual trenen bat pasazizu, hortxe geltoki parean. Ez. Baina bizumekin goaz. Bizumak aurreko azteko galderi rekuperata ez. Zenbate arte erreztezku bizitxi, igual momentu batzutan bai. Txamponak, ez dakakoan bixoik, esalan ingo, ero igual pertsoni ez dozu ikusten, eta distantzizan zer sordotzazun, ordaintzetzazu. Baina niri bizun matxirria etxez da, eta ez dut instala, zepentza guan dixemot ez dalako, momento guztin, zeinei, zemat, zehatxik, nos, zer sordotzaten, beste batei esplikazioik emoten nabilelako. Eta oso gauza intimu iristen gazta, ze ja ez da, zelan, ondo, zelako egunez, sino que
ze kantidade sordotzuten eta zehatxik, eta bai, kontzeptun guzurrezan gainke. Noski. Baina ja registrata gehatzen da, ze maiztasun, eta ze kantidade, eta zeinei. Eta niri bastante txirriat ez da. Ni ados nago, eta hemen ere inkoherentzia bat, erosotasun horretan erori naiz, baina bai, dirua boltsikoan eramatea eta metalikoaren erresistentzia egitea, gaur egun bada erresistentzia egiteko modu bat. Sistemari, kapitalari, baina onartzen dut nik ere bizum erabiltzen dudala. Eta ados nago maiarekin, eta ni eno beste kezkatzen jakite horrek, kezkatzen hau gehiago esperantza banuela, duela urte batzuk, egiazko diruarekin hilko ote nintzen, eta gaur ez daukat inongo esperantzik eta badakit dirua desagertuko dela, ni hil baino lehenago ez, eta iruditzait hor bazegoela resistentzia zilegizko bat, eta badagoela oraindik ere, eta gero eta gutxiago gertatuko dela ez. Eta hor badaukagula gure diruaren eta kapital flujoen kontrol bat, honek bitcoinean eta beste txampon batzutan hitz egiteko aukeraren emango liguke, baina bai, akaso bizuma desinstalatu behar dugu eta dirua poltsikoan eraman. Te juro que estoy mejor. Te juro que estoy mejor. Te juro que estoy mejor. Esan diate... eske oso txarra da, Erosketak mugikorrarekin ordaitzen hasi direla Arbizum. ¡Oh! Mi arma, pero ¿qué te pasa? Ez da nerea, antxontegeriana da. Eta hemen didiote, urrengo batean bitcoinaren inguruan hitz egitea gure Maiak, Goiuri guapa, Maia Facebook gure WhatsAppak irakurtzen dabil, Google Androidko teklatuan idazten duzuen guztia eta bilatzailekoa, Instagram mikroa entzuten, bizuritu zein izordi edan laboral kutsa jakitea berdin zait. Bai, oso azalera eman da, egia da, baina uste horratzean badagoela zerbait. Bai, eta da, egizera dato asko, ja egunerokotasun imobiliaz, Googleaz eta korreut hori dana badakixela, baina eske gainetik ondiokan bet dato gexaua gabiz emoten. Eta anik Alvaro tezemon, balegin jukona ez emoten, eta ardi baltzmurun iguale resistiukonaz. Marta Peiranon liburure junde oso ikuspegi interesantetik berba etxen dau. Eta engoro ube bai berba, hiru motivazioi klasea zela, eta pertenentziko motivazioi oso importanti dela. Baina horren aurretik, esplika, ibiltzen dauzen aplikazio guztik diseinatara zela adikzioi sortzeko. Osea, gaur egun indazen gauzaik adiktibuenak diz. Eta honek makina astragaperran logika bardine ibiltzen dau. Eta horretako jongoaz Skinnerren kaja. Skinner zan psikologo bat, etxe bana esperimentu beran zagutxukin laboratoxun. Eta honek euken palankatxu bat. Eta motetzen palankiai eta jateku jausten gakuen. Eta jaikazte ben palanki emonda, jateku, eta gaina da, derrepentin. Palanki, jateku. Eta Skinnerrek gero eman aldaketak, eta esan, on jateku, behin adikzinoi sortute, behin baik izenin palankia emonda zerretorren, eta ez da ja badakizule zerretorren zenoke oso modu automatikun etxezu hori, hasi zan, batzutan jateku moten, da beste batzutan elektrokutaten. Eta arratoik inoiz ezek isen zer pasakoako baina landa guztia palankia emoten jarritze ban. Eta gero iman esperimentu bizka gexaua komplika. Eta orduan, arratoik ezek isen zer pasako zan da oso adiktibu bihurtzen da. Zure zerebru, pertsonan zerebru programata daz, gure bueltan pasaten dana ulertzeko, eta horretxatxek adibidez koronavirusaz pasaten da bilena oso egoera psikotiku de, ze ez da garrez buruik ez hainkaik, eta horrek berak bakarrik kriston ansiedadi sortzezku. Ze guk birdou gauzak ulertu. Eta ez dagoenin ulertzen, gure buru kortozirkuitaten gehatzen da, eta ezin jau, diskorra jaumurun, ezin jau urrengoko pausure hortxe gatzen da.
Eta arratoia joxe pasaten gakuen, eta geuri boixe pasaten gazku sare sozialakin eta. Martak ibiltzen da bene termino bata, event frequency, edo gertaeren maiztasuna, gertaerak zen maiztasunetan pasako dizen. Eta adibidez, sare sozialetan like bat, erantzun bat, bertsiokatze bat, horrek gertaerak diz. Eta gu sare sozialetan sartzen gazen bakotxin, ez daki hau ze pasako gazkun. Igual, kriston boom eukikora gure Instagrameko argazkixak, ero igual aidan beste idare bertxokatuko dabe, eta hoxe ez jakitxik emotezku adrenalini, eta ezin jo ebita ez jakitxi, eta beti sartzen ga ikusteko ze pasa askun, ero WhatsApp ez zema mensajea gazkun, ero zemate gure estado zemateke behatu daben, ero jakin biharra dakau, eta da tragaperra zane logika bardine. Hau dana, sartzen da, berak deitzetzana, arretaren ekonomia. Eta arretaren ekonomia da, aplikazioin helburure zeure arreti hartu eta mantentzi aldabenik eta denporaik gexenin. Ze hor denporan bitxartin zu datuk emoten zabiz. Nun kliketxezu, zein etxetzazun, nox, eta hori dana datuti. Eta hoxera presixu, gure debaldeko aplikazioin presixu hoxera, da geure bizitzako denpori. Zemat denpora dedikatetzauen horrei, eta orduan, parkatuko oztazue, baina nik irudikatzetxuaz vampiru moron. Geure denpori eta geure atenzioi xurgatzen da bela, eta horren trukez emotezku, komodidade batzuk. Gero gaina aplikazioen helburua gaina hori da, ez? Uste dut, itzaldi baten edo Martari hori entzunion, aplikazioen helburua dela, denbora aurrea da, eta harik eta denbora gehien eoteko aplikazio horretan, ez ateratzeko hortik. Hori da, munduko pertsonaik brillantienak Silicon Valley da sontxen momentun, zelan perfekziona, zelan diseina aplikazioik behin sartzen gazela ez tozkuna lagako urteten. Eta horretako oso psikologiako aidan beste teknika ibiltzetxu ez, eta ni psikologian lizentzia dina, eta gauza asko ez gaztaz gustaten da oso kritikinaz erizten gazta, hori ezagutzi hartzen duenin, etika horren gainetik egon berdala. Osa, nik jakintzen badot, adikzioin sistemi zelan funtzionaten dagen, oso antietiku edo inmorala erizten gazta, hori ezagutzi negozio pribau bateako ibiltzi, eta idan beste jentei adikzio, eta gaina da, ez gaz konturatzen adiktu gazena. Eta hor, engainu erizten gazta jentien gainati dela. Eta orduan, ezagutzi hortako ibiltzi, ez gazta bape ondo erizten. Egixera bebai, honek gauza asko investigaten dabenak helburu hoxe dela. Osea, neutralidadin eta teknologisako lehenengoko hor komentaten genuen ez. Azkenin zeinek promozionaten da hau dana, eta zeinek Silicon Valley zehatxik daz horren beste ikertzailea, idan beste diro inbertiuten dalako horretan. Eta golosu eide, gero interes pribauk ez aprobetxateko. Baina lan da guzti benik, deialdi bat etxetzet profesionalai, esaten etika, beste erozerren aurretik egon berdala. Hemen ari nintzen topatzen lehen entzule batek esan digula, nola zen, adikzioak, alegia TikTokek ez duela adikzioa sortzen, adikzioak sortu duela TikTok. Eta horrari dira, aipatzen ez, etika horretik jartzen dituenak kalea botatzen ditue, TikToken algoritmoak bildurra ematen dau, Mateu, orain diseina baino algoritmoa da diseinatu beharrekoa aplikazioetan, fida beti interesgarri mantentzeko, eta zuk zenion horren ari da, lotzeko konsumitzailea etengabe hortara ez, hor badau delako kontrasanak, horrek ere izango da azalpeni, baina Instagramek batzutan esaten dizu, egin beharreko egin duzu, timeline guztia, zein nola izena duen orokor horrek, guztia dagoeneko harakatu duzu, ikusi beharrekotana ikusi duzu, eta nolabait aplikazio izteko mezu bat bezala uler daiteke ez, baina egia da, eta nik ez dut ulertzen hau ondo, ze interes duten aplikazioek zuk bertan igarotzen duzun denboran? Datuak ezagutzean datza? Claro, zuk datuke emoten zabiz, denbora guztin kliketzen zabiz, imagina Instagramen ero Twitterren sartute,
zuk hor denporan, basabiz jentin perfilak irakurten, laikak emoten, retuiteaten, edo eta ontxe, hori da lotute dana, honek esaten da ben kontzeptu bat, eta da engagement. Eta engagement kontzeptu oso interesatzen dira hemen testu ingurun. Ze da, hone janari prozesauk eukitzen da ben, saborin, gustun, punto perfektu, isen batakar eta ez totopa, holako bliss, ez da izer, da, patatai eta gota detzena, kantidade azukre izaktu, gatzana, beste holako gusto... Glutamatu... Bai, eta da, perfektu ez, esatezune, listo, eta ja ezin jozule para. Engagement da, arretaren industriko momentoik gorena. Eta oso esan nahi berez izedakar zebatetin era usan kompromisu, baina bestetik erabiltzaien aldetik parte hartze bat eskatzen daube bai. Natxeta hori parte hartzi oso txikix izan, ez da nahi xebe kostaten, errez etxen dauena, ixe pentsatu baik, denporiaz automatizaten juten dana, rutina bat sortzezkune, eta azkanin geu konturatu baik etxen dauena. Eta isalaike, atzamarraz, gesto bat etxi. Atzamarraz pantailan alde batetik bestea etxi, erogora bera, eta hori lehengoko unin konstientementen gau, bigarren inez horren beste, eta hain esfortzo txikix eskatzen dau, ja automatizaten dau, eta jaten da momento bat, gaina etxen dauenin, lehen esan dauen tragaperrazan mekanismo jarten da martxan, eta ezin jo ebita ez etxi. Hor, ari da entzula gaipatzen eta gure tuizlariak gai hauen inguran asko dakiten ez, eurei ere Ni paino heltzea. gexaua segurunetik. Ez, baina egia da aplikazioen erabileretatik eta asko dakitela, eta nik galdetu dela, ez? Zein da helburua aplikazio batean konsumitzaia denbora asko pasatzearen atzean dagoena, ez? Gure datuak ezagutzea, eta satan txikik dio, datuak feedak egokitzeko eta anuntzioak egokitzeko dira, baina helburua zuk denbora asko pasa eta targetazaren anuntzioiek asko ikustea da. Beraz, denbora ez da denboragatik, baizik, eta denbora zutaz gehiago jakiteko eta bide batez zuk publizitate egokigoa aurki dezazun eta guk hortik etekin atera dezagon, ez? Horretxatxik engagement kontzeptu, ze zu oso pasibo basaba telebistan, morun, zu ikusten zaz, baina zuraldetik ez da aktibidadeik, baina zu honetan aplikazio guztixetan basabizo zerretxen. Natxeta atzamarra mobiu gora bera, perfil batetik bestea basabizo zetan eta hoixera azkanin eurai interesaten gakuena. Zugu pilo bat dato gabizela mauten zer interesaten gazkun, zer naxarouen, azkanin aukeraketa bat etxen gabiz, eta horren aukeraketin arabera eurak datu basa bat akarre. Eta gero hori datu basi, zetako ibiliko da ben, helburu desberdinatakar. Eta Martak oso ondo aipatzen da, Facebooken kasun, esaten dabe, eta Facebook zer da ideologikoki eskerreku ala eskumaku. Porque, claro, Facebook esaldutza datuk rusuai, txinuai, trampei, ez da izenei, eta orduan, ze ideologiak argite garbi da, beran ideologisi zeinan, diru, eta horrek danak, gure datu guztik salgai pintxi erosinei da benantzako. Ze trampei saltzi eta rusua izaltzi ez da kontra esanin. Justo, hoxera beran isati eta funtz guzti. Eta... Barkatu, paz gitar sartu zego hemen saioa entzutea, jimi jente espizia jarriko digu. Ez da izatik. Eta adikzioen ingurun, berak esaten da bena, ez diz edukixak adikzioi sortzezkuna, sino que bera aplikazioi de. Ez da, Twitterreko barrixak, ez diz, sino que haxe lehen komentaroen emozinoi, zematek emongozten like, ze retweet eukikorot, edo Instagramen bebai, berak esaten dau, ez? Hortik adikzioi txik librateko lelengoko pausu dala kontzintzisi hartzi edukixak ez dakarrela zeikusirik. Dinamiki berarala sortzezkune adikzioi. Zaskan inde, adikzioi de oitxura bat hartu douena, askotan errepikaten douena. Eta espada kaltegarrixe abitu de, eta kaltegarrixe bare adikzioi de. Baina gugon urte batzuk hau da nahin baik bisi ginean, eta geu konturatu baik hasi ginean etxen, egunero, gerua eta gexagoa, zema bidar.
ataten dugu mobili ordu behatzeko, biztuten dugu, amataten dugu, eta ez ga konturatu ze ordu zan. Buah, asko, gehiagi. Erdia baino gehiagotan. Eta horretxatxik ez, askotan ja horrek hain barneratute dakauz trantzegoera baten modun etxen dauzela horrek keinu guztik. Eta Tinder, pasan hastin komentate genune, berak esaten dauze, Tinderren arrakasti neurri handi baten dala, zebeste olako plataforma antzeak kuligateko eta egondiz. Dala, gestu hain erreza, eskerrezkuma, atzamarraz, hain erreza, kasi nahi baik, eta klaro, horrek movimiento txikisak ze ondorixo potente aldaben euki, zure dopaminan, zure adrenalinan, zeuk Iñaki bizka komentate zenunez, boteri, horrek gestun boterik, ja listo, ja sortuzku, eta gero hortik zelan askatu, oza, jateko industrian ikusi modun, sortutxuez oitxura batzuk, azukre askoko jatekukin morun, zereal batzu aidan beste azukre botatetzen, eta jenti oitxu inzan. Eta gero, alakon baten okurrioakuen, pixka sanu hauak isati azukri bajatzen, eta jentik jazban erosi, baina adikzinoi sortutakun oso gatxeralako desengantxati. Eta, nik ez dut komentako zelan desengantxasi idei pestakat. Nire adikzioa sortzen didana bigarren kafea da, dio Jon Lizek. Gezki pasako dut eguna betan, lasai Jon Liz, jarri hemerotekan badauzkazu saio pila entzuteko, eta ez zazu sufritu. Eta bestela, azatoz tolosara eta kroketatzu jango ditugu, ama tabernan arazorik gabe. Goiuri kroketa tartean balin badago, ekoazioan balin badago, emaitza beti ona. Ez du arazorik. Beti, baina karri jun kutsazaina eta atea dirua. Eta dirua poltsikun, hemen bizun dauzik. Ez bizun. Imaginatenaz, goiuri amendik aurra neure aurrin txamponakin ordaintzen. Eta ni hueltien bonordurako, zum. Bizitzako lago paradojak ekartzen ditu, bai. Aitortu bardet nere top 3 aplikazioen artean daola. Bizum. Bizumetik ligatu dezu inoiz? Ez. Eunen baten, etorri barko dute tuizlariek guri esplikatzea nola ligatzen dan bizun bitartez. Bueno, okurriu zaizki. Okurritzen zaizkizu? Bai. Baina oso utilitarista da, esan genero ikuspegi batetik edo menpegotasunen ikuspegi batetik dirubidez ligatze hori ez dakit? Baina bata beste elkarria ebalin bazea 50 zentimo adibidez. Zen minimoa badago 50 zentimo zediala. Zentimo hiek ping-pong. Abuelo zebolleta jarriko naiz, baina garai batean dei galduen bitartez ligatze genuen. Ez pentsa. Eta dei galduak bata bestearen atzetik eta ja asko juntzianean hor bazegon zerbait, bazegon mamila. Hortik Imanol Ubeda eta Carlos Arantzi ditugu eta parrezkari dira. Oiek ezagutu dute, dei galduen ligatze prozesua seguro. Laizter izango ditugu gurekin Doni Norrestarrak, baina oraindik aurretik Markel Gajat izan bar dugu eta oraindik errematatu bar dugu Maia Beitiarekin gaurko gaia. Bai, azkanengoko 2 puntos eristen gazta YouTube aipatzik mesira dela. Zegaina Martak dino YouTubeen argi ikusten dela hori engagement kontzeptu, guk sartzen dugu borondatez geunke ikusi nahi rouen bideu, eta gero, albuna gertzen gazkuz proposamenak. Eta horre proposamenatiz, geure bideun antzea, baina beste usuaxuero erabiltzailekin konparata, guri baino engagement altu haua eukidabenak. Osea, engantxako gatxuen bideu proposatzezko ez. Eta, berak esaten da bena, imagina, hau bikote relazioi batala, eta zinea guzela. Zinea guzen 160 YouTubek aukeratuko leuke ze pelikula ikusi. Gure YouTubeko konsumun 160 bera proposatutak utiz. Eta gainea, radikaliza etxen dau. Hori esperimentu inbenbe bai. Zuk eskerreko ideologizatzat dakazule zeure buru eta aztezaz eskerreko bideuk ikusten, eta maitzezu marxistak, eta gainetik ez bakarri marxistak, teorixak konspiratzailik bebai ikusten. Ostea, Trumpen aldeko bideuk, estatu batutan eniako bideukin, eskumako bideukin, kukusklan, ero neonazizan bideukin amaitzen da. Urrun esaten dago ez, zu pentsatezu neutrala dala, eta derrepentin zure idei, baina modu oso radikalauan dan kontenidu
absorbiuten zabi. Ez da git, markatu bai hori. Ez da git zilegidan guztiz, baina pentsatzen nuen esan dezunen zu ezkertiarra edo zu ezkertiartza dozu zure burua, eta bideok aurrera doazen enean, espero nuen batean Gorka Maneiro agertzen ditzaizula edo Ciudadanos. Eta pentsatzen ari nintzen, tira, algoritma funtzionatzen du ondo, ezker berria zure bizitzen txertatzeko, ez da? Eta horrendik ez dut inoiz argitu, Gorka Maneirorekin Twitter bitartez, behin baino gehieran galdetu diot, ea bere ezker berria sortzeko proiektu horri ura zertan dan. Proposatu zuen ezker berria, baina ez dator. Ez dizu horreiten? Proiektua, hor zitzen. Bai, baina zerratu iten da pixka batutan. Ez daukagu, amodio gorroto arman badoko. Azkeneko aldiz esan ziren poesia eres du. Beraz, nahiko ondo moldatzea ez pentsa. Ai, ze bolita. Bueno, orduan, ja amaitzeko ondori somorunez, ni batezek eskatzen abena da, honek aplikazio guzti sortzen daben arretaren ekonomia da, baina arreta mozten dana, moztu ez da arreta kontinuo bat. Eta gainea arreti gauza desberdin eta bideratzen dugu, eta etengab gauza pasaten dabiz, eta orduan kontzentrata tranquilioteko ja oitxuri galduen jo. Eta neuri kostaten gazta ja liburu bat hartute, mobile behatu baik, liburun kontzentratit irakurti, eta ni boomer bat naz, honekan pasan azten hori ikasinean hori terrible. Nik bai, aurreko asteko kontua, boomerrako mengea. Eta alanda guzti bekosta etxen gazta, bat ez bekezkatzen dau gaur egungo gaztik, ez da benak ezautu mobilipaiko garairik zelan pretendiuten du gero eurak kontzentrati, irakaslik esaten da dena, gaur egunin gaztik eskoletan eta ezin kontzentrata, eta batetik da konzentrazioin arazu, eta konzentrazioin arazuk eta ezin zozetan enfokatik eukialdaben ondorixo guztikin, zegero espirito kritikoik ez da, eta analiziko kapazidade ipez, baina bebai frustrazioin aurrin ze jarrera, porque guk gure subidoi dopamini atzamarraz kliken edakau, ero eskerrezkuma mobiute, jabakau subidoi dopamini, bizitza reala ez da olako. Eta bizitza realin lan bat amatxun birde, gero nota hone eukitzeko eta esfortzo bat egin birde. Ero mendire juti, esfortzo bat, eta gero dator dopamini, baina aurretik bada aldatz bat. Bizitza reala oso diferentire. Eta kezkatu etxen hau, mobilan barrun murgilute bizirizenak eta bizitza realan arteko dekalajero, desberdintxasun horrek ze ondorixo aldaben euki frustrazioen manejateko ordon. Datorren azkenean maila beitiarekin jarraituko du, kanpotierrak tartean teknologiaren inguruko ziklo amaituz, baina egia da gai honek ematen digula askorako, azten garela solasean eta luzatu ere egiten gara, akaso saio oso bat monografiko bat egin marko genuke eta gure tuizlariak ere dozen ardi bat estudiora ekarri eta eurekin hemen saioa egiteko. Maila beitia datorren azkenean izango gara zurekin? Eskerrik asko da noi. Eskerrik asko zuri bagoaz Markel Gajate ezagutzera segituan. Musika giroz jazten ditugu asteazkenak bigarren kafean, baina hau da berrian sartuta eta aste santuaren atari honetan emozionatu egin gara eta zita bikoitza daukagu gure saioan gaur. Guazen saioan ezagutu genuen Markel Gajate, aktore lanak ez ezik kantatu ere egiten zuen, baina urrats bat aratago eman da musikari gisa dator gaur laborategira gaur. Elmuga singela argitaratuko du ostiral honetan, baina aldez aurretik akustikoan entzuteko privilegioa izango dugu guk. Ongi etorri Markel eta eskerrik asko bigarren kafera tortzagatikan. Mila esker zui. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Urduri ostiralekoarekin? Bastante. Bueno, lehenengo kaleratza da, orduan ikusiko dugu. Normala dare urduri egotea. Zein horretan argitaratuko zu, bakizu ja, jarrita dago? Ostegunen gaueko 12 izango litzake, orduan ja ostirala dala. Perfecto, ni ordu hortan ez nauten naiz normalen, orduan adi ongo gea eta entzuteko preste ongara. Gaina, abestia argitaratuko ez. Ez zu tramparik egin, zezuka abestia entzun dezu da baneko. Bai, baina abestia ez ezik bideoklipa. Hori bai. Eta bideoklipa ez dugu ikusi. Bideoklipan aktore lanak egiten dituzu? Bideoklipan aktore lanak egiten ditut, Miren Arrietarekin batera. Miren Arrieta ezagutuko duzu. Bera ere gure saioa etortzekoa bada. Telefono zitzen genuen duela gutxoen berarekin. Eta amua bota genion desan zu. Nahi zuenean. Beraz, Oiana Maritorenak helduko du gertutik edo zein egunetan eta gurean izango du. Amua botatzen denean azkar heldu behar da. Bai, egia da. Estela gero
ez da nola zaion arrantza giroan egongo da hitz teknikorik joate zaizun hortan, baina ez da nola dan. Zu arrantzalea zea, Markel? Egia esan? Ez. Ez daki guinor. Jarraitu. Jarraitu. Ba, bueno, horixe, elmuga da zure aurkezpen txartelau. Kontatuko zu pixka bat nondik atorren, nola erabaki zenun pausa hau ematea? Bueno, pixkat laburtuko dutela esperientzia. Lisboan bizi nintzela, neska bilbotarratekin izan nuen erlazio batetik dator kanta hau. Donostira abenduan, Gabonetan bueltan enbilela hegazkinan idatzen nuen kanta. Eta, baina hau zen, 2019ko abenduan. Orduan, ja, urte terdi pasadaia ordundik, 2020en burubelarre jarri nintzen proiektuakin esan ez, aurtengo proiektua kantak eta bideoklipa kaleratzea izangoa, kanta grabatu nun, bideoklipa grabatu denun, eta, bueno, orain arte, orain lortu dut, ja, azkenik, edizioa eta dena bukatzea, bideokliparena, eta ja, ostira lontan kaleratuko dugu. Nolako izan da bideo grabazio hori ere? Ikuspegi ikusentzunezkotik, lagunak, ingurukoak, nola antolatu duzu, Lagun oso proiektu pertsonala izan da, eta lagunen artean egindako zerbait. Pablo Tejadan ere oso lagun batekin grabatu dut, Miren Arrietaren laguntzaz, eta bueno, gero Tolosako beste Julen Bezinon ere ezautuko dezu igual. Bere laguntzarekin eta Jonta de Oren laguntzarekin ere grabatu genuen, udan. Eta, bueno, gidoia pixka bat nastu zitzaidan hasieran, ze oso kargatu egin nuen, euria sartu nion gidoiari, eguzkia, jendearen arabera, pixkat zaila zen dena organizatzen, eta bueno, azkenean atera da, ustez nahiko txukun, orduan, ikusiko dugu, ostiralean. Eta kazetariak olakoak izaten geha, eta ostirala iritsi, baina gure galdera gero zer. Badaude abesti gehiago, pentsatuta daukazu zerbait. Galdera ona, hau oso proiektu pertsonal bezala hartzea erabaki nuen, baditut kanta gehiago idatzi da, printzipioz agian aurten grabatzeko asmoa nuen, ikusiko dugu, lehenengo kaleratze hau zemuz di joan, hasieran, eta agian, beti jendeak esaten dit arrebak nik baina hobeto kantatzen duela, orduan, agian bigarren edo hirugarren proiektu hauetan arreba sartuko dut nerekin hemen kantatzen, ikusiko dugu. Aipatzen duzu hori ez, proiektu pertsonala dela, horrek ere, askatasun pixkat emango du ez, komietarteko pretentsio handirik gabe egiteak, lasaitasuna, askatasuna, gauza desberdina probatzeko aukera. Bai, hori, ni azkenen beste arlo baten nabil lanen, ez da musika edo aktore mundua ere, ez da nere bizitza, baina jobitzat hartzen baldet, hori, askatasun pixkat gehiagorekin hartu dezaket, eta lasaiago, eta epe luzeago batera bideratu dezaket. Horrekin nahiko lasai nabil, baina ondo egiteko gogoan eukan. Hor, bide lagun bat izan duzu, gure estudiotik pasazen gainera, hemen, oso maitatu dugu Rafa Rueda, eta ekoizpenean bere izan duzu bide lagun, ia bakarra, instrumentuen grabazioan, asketetan, mungiara hor bildu, eta nolako izan zen, arekin harremanetan jarri eta Rafaren eskutan jartze hori? Oso esperientzia hona izan zen, konfinamendu garaian, Deine, beste artista baten kanta entzun nuen YouTubeen, asko gustatu zitzaidan, eta zeinuek koiztu zion kanta begiratzera joan nintzen, nik antzeko zerbait nahi nuelako. Eta ikusi nuen Rafa Ruedak lagundu ziola ekoizpen kontu honekin, eta zuzenean Rafa Ruedakin kontaktuan jarri nintzen, ea konfinamendua bukatzen, graba genezakaien kanta. Eta hori, justo bukatu, mungiara kotxean joan, grabatu genuen egun batean oso ondo, azkenen asko lagundu zidan, pixkat berak ere moldatu zuen kantaren norabidea, berak esperientzia gehiago daukalako nik baino, eta nik uste nahiko lan txukuna egin duela eta egin dugula, bien artean. Iristerako kaleko argin beharra denara. Ez dugu gehiago erakutsiko, baina tira, horre Rafaelen lana zertxo baita azterreza zuen, ostegun gauean, gaueko 12 izango duzue entzungai, lehen mikro aurretik esan diguzu, referenten artean Mikel Urdangarin bazegoela, diskoa grabatu duzu Rafa Ruedarekin, kantuak ere bagara matza, akaso atzeruntz, ezain beste garaikidegoa den,
kantatzeko, kantuak egiteko modu batera, ez gara etiketak jartzen hasiko, baina hor bada ez, olako aitortza bat, zure erreferente diren artistaiei eta batzu gainera horren artean gero lankide izan direnak, Rafa eta Mikel esaterako. Baduzu pixkat atzera begira eta beste euskal musikagintzako iragan gertuko horri begiratzeko joera bat kantu hontan mintzat. Ni gustatzen zait, beti gustatu izan zaitola musika, ez da antzinakoa, baina bueno, nire gurasoen aldeko musika horri hurbiltzen den musika tipora, esan genezake, eta bueno, beti izan ditut erreferente, hori Mikel Artxondi barkatu, Mikel Urdengarin, Mikel Márquez bera, tankero horretako artista asko. Egia esan, kantatzeko tonoak eta ekartzen dugu gara pixka bat Mikel Urdangarin, ez dakit askotan esan dizuten edo? Esan omen diate, esan diate, baina bueno, ez dakit ni bera gustatzen zaitelako, saiatu nahi zen nire ahotsai ere buelta hori ematen, edo horrela bera ateatzen zaiten kantatzeakon. Aipatu dugu sarreran ez, guazen telesailarekin ezagutu zintugun, aktore lanak egiten zenitu nor, baina bueno, bakigu aktore lanak egitaz gain ere abestu egiten zenutela, orain musikari bezala ezagutuko zaitugu, ezagutzen ari gara. Hau zer da ingoz, ofizio, afizio? Afizio esango nuke, bai, ni hori, enpresa arloan nabil lanean Madrilen nabil orain, eta ustez nahiko luzerako dijoa hori. Baina, bueno, gogoan eukan ere, benetan gustatzen zaitzen zerbait afizio moduan egitea. Eta bueno, hori pixkat aurrera ateratzea, eta pues, printzipioz, beste kantaren bat ere hor bidean dago, orduan, bueno, hau ere luzerako dela espero dut. Horre bada bizitza autu bat ez, aktore lanetatik etorri musika zaletasun, musika gaitasun izan, eta enpresa lanetara helduta dagoen norbaitena ez, beti izaten da, badiru beti kontrako bidea egiten dugula ez, enpresa giroan aritu eta arteak erakarrita erabaki hori usteko eta artera jauzteko erabaki hori hartu beharra, eta zure kasuan pixar aldea erantziz gertatu den zerbait da ez? Bai, nik karrera hemen ikasi nuen Donostin enpresaritza ikasi nuen, orduan beti izan dut bideratuta arlo hortara. Baina, beti izan ditut oso paraleloki bai aktore musika mundua ere hor izan da, eta enpresa mundua. Orduan, biak kombinatzeko aukera beti dago. Orduan, ikusiko dugu, etorkizenan zer gertatzen den. Beno, ez dakit, kantua laizten entzun beharko dugu. Sarraskia? Sarraskitxoa daukagu. Ez da libratuko, ez? Badakiz horren sarraskia, Markel? Egia esan, ez. Ez, hobe, ez dela beldurtu ingo zinek. Sarraskia. Izenak beldurra mateu, baino izenak bakarrik. Bestela, jokutxo bat da. Ukartzen diteu, abestietako edo abestiko esaldi bat edo batzuk eta galderak egiten ditugu, esaldi horiekin erlazionatuta. Orduan, nik hemen daukat letra. Ze beldurra. Zortea daukazu, ze batzutan gertatzen zaigu letra idatzi ez duenari galderak egin bar izatea, eta hori okerragoa izango da. Zure kasuan letra zuk idatzi duzu, hegazkin hartan Lisboa Madrid, Lisboa Bilbo zintzen. Lehenengo Lisboa zurik ustez izan zela, lagun bat bisitatzen joalako, baina gero Bilboa jo nintzen, boltan. Hegazkinan idatzitako letra hori, goiurik sarraskituko du. Eskerru, la beldurra mateu. Nik irakurek hemen esaldi bat dela, ezin esan baina bidean ikasi ez dudanik. Eta nik jakineiko nuke, ze ikasi dun Markel Gajatek bere buruei buruz abesti hau egitea erabakizunetik. Prozesu ontantze prozesua azaldu duzu pixkat nola izan zen eta ekoizpena, baino zer dakiz orain zure nortasunaren inguruan lehen etzenekiena. Oso galdera ona. Bira, adibidez, nire sentimenduak orokorrean hitzez edo hizketan azaltzea kostatu egiten zait, jendearekin. Eta konturatu naiz, idatziz askoz hobeto espresatzen naizela, orduan, hori esan genezake ikasketa bat dela, ez? Eta bestela, ez dakit, aurrea bota behar dela, dauzkazun gogo eta proiektuekin nik uste beti gogoa jarri eta hainin bar diala. Azkenen bestela bizitzak ez du, zentzu eman bar zaiola urte bakoitzai eta helburu batzu finkatzea garrantzitsua dela. Guztiz ados.
Lander Garrok esatezun bere liburu baten, zer izango litzateken bizitza kontatzekoak diren gauzengatik ez balitz. Eta ordu nahi zerbait pasate zaitenen, naiz eta txarra izan, beti pentsatzet, zer izango litzateken bizitza kontatzekoak diren gauzengatik ez balitz. Zaila. Beste bat. Azkenekoa bakarrik, gaur bi bakarrik. Asko gustatu zait esaldi hau. Eta oraindik goizegi bada ere berandu dela esateko, badakit jada ez garela puntuan iritsiko. Nik irakurriat eta pixkat identifikatuta sentitu naiz. Eta pentsatzen dut jende gehiago edo bikote gehiagori gertatuko zaiela. Ze sentitzen duzu? Zezuk hau, esan duzun bezala, esperientzia pertsonal batetik idatzita dago, gero ikusten duzunean jendea hau abesten eta hain bere egiten letra hori, ze sentitzen duzu? Aldela zaila ere. Sarraskia. Sarraskia, abisatu dizu. Bai. Ez dakit. Azken finean, nik uste denok sentitzen galala identifikatuak hemen, denok izan dagulako esperientziaren bat, badakigula zerbaiten amaiera oso gertu dagoela, baina ez degula ezer esan, eta, bueno, ikusten dugu, badatorrela, baina ez dugu aldaketarik edo ezer egiten. Orduan, zer pentsatzen duen jendeak? Nik uste identifikantua sentitzen dela jendea, kanta oraindik ez du jende asko kantatu, orduan, kantatzen dutenean ikusiko dugu agertzein den jendearen erreakzioa. Orain arte, jendeak tristetzat hartu du kanta, eta azkenean, sentimendu aldera jo du, eta jendeak esan dit, ez ikutu duen kanta izan dela, baina, gustoko duen eta identifikatua sentitu den kanta bezala. Gaindituta. Gainditu du notarekin gainera, Gainditu du sarraskia. Markel Gajatin Saustiri eskerrak eman dizkigu bigarren kafera etortzeagatik, baina batez ere eskerrak emango dizkigu modu akustikoan kantu hori osorik entzuteko aukera izango dugulako, guk eta entzuleok adi-adi egon zaitezte, eta esan da bezala ostegun gauean, gaueko 12 izango da entzungai, bideoklipa ikusgai, Miren Arrieta eta Markel Gajatek protagonizatuko duten bideoklip hori, hainbeste tirabira eta gidoi buelta izan dituen bideoklip hori, soilxeago grabatu eta editatuta ikusteko aukera izango dugu, beraz, egia da entrevistak orain piztu digula beste ikusmina eta beste gogoa, hor badaude gauzatxoak datoz. Baina ikusi zu ez juga da indeten, ez? Sarraskia indiot, beak gainditu du, eta saria gutzako da. Osa, nola gainditu ezun sarraskia, venga, bestea tokatzen zaizu. Win-win, baina gaizki. Markel Gajatin Sausti, zoaz lasei gure gune akustikora, mila esker, gogo zentzungo dugu, eta sorterik onena estrenatzea arden kanturekin. Gero arte. Gure gune akustikoan prest ostegun gauean entzungai eta ikusgai izango den single berri hori aurkezteko Markel Gajatin Sausti. Helmuga ikusten dut baina ez dizut ezer esan. Zerbait aipatu duzu eta nik ez dut kontuan izan. Triste zaudela ikusi dut zure begietan, hain gertu tainurrun aldi berean. Ilundu egingo doagian iristerako, kaleko argien beharra den argi ikusteko, atzean utzitako giapurren bideak ere ez du galdutako ilusio aurkitzen lagunduko. Nire pausoak luzeagoak badira ere, inoizen naizugana gehiegi gerturatu, bideak duelakoan ezin hori sendatu, altxor hau ez dezagun.
behar baino lehen lurperatu. Ta oraindik goizegi bada ere berandu dela esateko, badakit jada ez garela puntuan iritsiko, ta guk ez baina denborak duela erabakiko, bihurren luzeran noiz garen gu eroriko. Ezin esan baina bidean ikasi ez dudanik, ametxontan zure ondoan egan ipilien naizenik, ta zuk ere jarraituko zenukela nire eskutik, egin ez badut erenik, ia inongo aleginik. Ta oraindik goizegi bada ere berandu dela esateko, badakit jada ez garela puntuan iritsiko, ta guk ez baina denborak duela erabakiko, bide honen luzeran noiz garen gu eroriko. Baina ezin dugu bidelako nukatu, biok dakigu hau ez dela helmugan bukatu. Hortxe Markel Gajateren kantua akustikoan, oraindik entzun gai ezen kantua baino laizter izango dena. Mila esker Markel Gajateri, eta tira, urrengo kantuak eta proiektuak aurrera egin ala bigarren kafe hartzera etorriko zara. Eta beso zabal hartuko zaitugu. Aurrera egin behar dugu, Markel Gajate agurtu eta segituan izango ditugulako gurekin, Doniño Restarrak, Imanol Ubeda eta Carlos Arantzegi, haze izar festa montatu dugun gaur, Zugarria. Bagoaz aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zaharregia gaztetxetan jotzeko, ikusezin disko etxetan manaierrentzat, inorrez bat festivalen antolatzaileentzat. Kantuok egin ditut, baina ez dakit norentzat. Ta orain, ez dakit barz lertu, edekaz negarekin. Guk ere batzutan ez dugu jakiten barre egin ala negar egin, eta batzuk sentitu dugu askotan adina ere igual ez dugu, gaztetxetan gehiagi jotzeko, baina tira. Arnazu hone bat eman zigun kantu honek aurkeztu zutenean, eta aurkeztu zutenetik ere bagenekien inoiz gurekin izango genitula, Iñaki Lasa. Doniño Restarrak, ze poza? Hartu genuen. Kriston poza. Alda inor bestalean. Eskerrak entzuleok bintza, entzuleoana gaztetxe sartzeko adin problemik ezakagula, ez? Jotzeko zakit, baina ikusteko... Sartzeko erendik molatzen. Jotzeko ere hortxe mugan gara, batzu, baina tira.
identifikatu da sentiziak ez du esan nahi hau horrela denik. Identifikatu Galdetu beharko sentitzea digu, ez da, Imanol Ubedari ere, oraindik gaztetxetan jotzeko adinarekin badirela, baina kantua kantu dira. Beti dago egitik eta fikziotik, brometan bezala, beti dago da zerbait egiazkoa dena, ez da? Imanol Ubedaren bakarrako proiektua da, Don Inorrez. Bidertzean taldearen ibilbidea etetarekin batera jarri zuen martxan 2018an. Mugiro bila diskoa argitaratu zuen orduan, Dardara ura kaleratu zuen 2019an, eta esku utxik iritsi da 2021 batera. Imanol Ubedarentzat baina esku utxik etortzea 10 kantu dituen diskoa sortzea da. Ubedatarrek abesti puskak egiteko duten hain berezko talentu horrekin noski. Betiko legez, bide lagun izan ditu Carlos Arantzegi, Jakob Regilon eta Paco Loko. Aurreko lanetan bezala, azken horren estudioan grabatu dute El Puerto de Santa Marian. Carlos eta Imanol ditugu bigarren kafeko laborategian gaur. Eta kantatzen du Imanolek ez arruntegia dela top zerrendan sartzeko, zaharregia gaztetxetan jotzeko esan dugun bezala, ikusezina dela, baina, zer esango dizugu entzuleok, guretzat norbait berezi bat badira doinerrezkoak, eta pospozik gaude hemen guran ditugulako, eta horretikan ongi etorri Carlos eta ongi etorri Imanol. Kaixo, eskerrik asko, ze harrera indigu zen. Gogoz hartatu zaituztegu bai. Imanol, esaten ari gara ez, aurrerapen abestian, barre, alanegarren, esaten duzu kantuok egin dituzula, baina ez dakizula norentzat. Dagoeneko ja badakizu norentzat diren, edo indikan ez? Bueno, gauza oso xelebrea gertatzen nahi zait, eta da, inguruko batzuk eta gerturatu zaizkidala esan ez, izu, neri jola zait egiten dezuna, eta niretzako badira zure kantak, ez? Guk azkenean kanta horretan olako parodia moduko bat egiten dugu, ez? Baina, pixkat, Asensiok esan duen bezala, egitik ere badut zerbait, ez? Batetik gaude adin batean ibilbide luze bat osatu dugu, eta normalen bezala ezintzea beti disko bakoitzeko ez egiten bat emanaldi egin, eta bete-betean egon, ez? Gora berak daude, eta batzutan goran zaude, eta bestetan beran, ez? Baina batez ere da, nik uste beldur eszeniko bat, ez? Bai antzesle, bai idazle, bai kantari asko uste identifikatzen diela horrekin, ez? Azken batean, zuk kanta berri bat, disko berri batean, ilusio, denbora, energia pila bat jarri dezu, disko aurkezteko bezpera horretan, beldur eszeniko hori sartzen zaizu, jenari gustatuko altzaio proposamen berri hau, ez? Eta orduan pixkat horti dator, ez? Zalantzazko aldarte hau, ez? Atzo Donostin preparatu zuten erakusketa, ez? Rafa Berriorena, atera da komunikabide desberdinetan, eta justo Rafaren esaldi bat edo hor bazegoen, ez kultuzko artista izateak ardo arruntarentzako ematen du soilik. Bai, bera, gaina Carlos egontzan erakusketa inaugurazioan. Rafa bazit joan olako esaldi, Bai, ez da hor goro bila. Eta gaina arrazoiz beteak denak. Bai, bitu, esaldi hori pixkat oso ondo lotzen da, ez kanta honekin, eta horrekin, ez, azkenean askotan ere, ez kultuzkoak esan nahi du ezakiz ze handitasun, baina gero finean da, oso hitzonak, baina gero behar deguna da ere, eta guk ere hori eskatzen dugu, ez, harrera oso hona egiten, oso harrera hona egin digute beti, baina guri gustatzegu plazan zuzenean aritzen. Mikrofon izketan baino, hobeto moldatzea kantuz, ez? Entzule galderak jaurtizkiute dagoeneko, eta lehenengo hemen dator, akaso askotan azalduko zenuten, baina galderak badu bueltatxo bat. Don Inorrez, bananduta, norbait bada, don norbait zer da. Inorrez, ala inor ez. Wow. Beriro, bananduta, don Inorrez, norbait bada, don norbait zer da. Inorrez, ala inor ez. Jon Lize gure entzuleak gure ere jartzen dizki horrelako jakeak, pasatxan da egin dezakezu. Bueno, jai bezpera da, eta nik buru ez dauketolako gauzetarako, Baina esango nioke, Don Inorrez hori azpeitialdeko lagun batzuekin ikasi nuela, han nonbait, etxe batzuetan, el hombre del saco delako definitzeko Don Inorrez erabiltzen zutela, eta ez badezu afaltzen, ez badezea ondo portatzen, Don Inorrez etorriko da, eta bereekin eramango zaitu, ez? Gustatu zidan asko, eta kontraste hori don, ez? Olako arranditsua den zerbait, eta Inorrez bat, ez? Eta
Bueno, bidertzen iraganetik bazet, hori galetu behar nizun, iraganetik bazetorren zerbait, eta hor spin-off giro pixkat hartzen zaio, ez? Handik bidertzenetik hartu zenun zerbait. Badu, spin-offetik bai da nina batzega. Eta spin-off horretatik hartu zerbait, eta Carlos baita ere, ez? Hombre, behin aukeratzen hasita honena, ez? Imanol, esan degula ez, 2018an hasi zela hau, Mugiro bila izan zen 2018an, 2019an etorri zen Dardara ura, 2020an, kale, baina, pandemia bitarte, hau 2021 etorri da, hemen azken aldin elkarrizetan eta asko galdetzen dugu ez, pandemia garai hori, batez ere konfinamendu garai hori, zer moduzko izan zen sorkuntza aldetikan. Ze batzuk esaten dute, ez, sorkuntzarako grina sortu zitzaiela, beste batzuei, sortu baino gehiago, irakurri eta entzuteko eta zela, zure kasuan nolakoa izan zen? Bitu, netzako, justo, guain urte bete, martxoan itxialdia ezarri zenean, itxialdiko garai hori izan zen netzako blokeo mental izugarri bat, nik ez nuen idatzi ezerrez, epe hortan. Hortik baino, hori baino lehen xoia kanta batzu genitun aurreratuta, eta ja diskoaren gan pentsatzen, baina justo garai hori osin izan zen netzako oso gogorra. Eta gero maiatzean ustet izan zala berriz eia ziginela ateratzen, eta hor bai maiatzetik uztailea, olako oporotasun bat etorri zan, eta orduan hasi ginen ja maizago elkartzen da ensaiatzen, da ensaiatzeko ere guain esango dugu, baina orduan ezin zan. Eta guk trampan bat bestin genuen, behar genuen ensaiatu, ez? Denok egin dugu trampan bat, garaia betan. Eta askotan, kultura itzaki hartuta, zilegizkoa dirudi, baina nik ala sentitzen nuen, eta igual errimugak itxita genituen hartan, kontzertu bat ikusteko errimuga gainditze hori, eta horrelako arriskuak hartzea, legea ez duzu bete, baina ez dakit, kulturzaleo galago beste zilegitasun bat ikusten note ginen. Horre bai, gero arrakala bat egon zen, profesionalak diren musikariek batzuten aukera aurkezteko legalki esateko, profesionalak gara eta jungaitezke ensaiatzera, baina profesionalak ez zirenak, hori, profesionalak beti ere paper batean, ez nahi dut, ez zintzuten ez da ere horrela, pentsatzen dut, paradoja horretan, gure viniloaren, gure metakreatuaren bestaldean dauden bi lagun hauek, izango zutela paradoja hartatik, zakaso Carlosek erresa aurkeztu zezaken, edo beste nola justifikazaken musikari profesional izatea, ogi bide ere hori duzulako gehiago, eta Imanolek, ez da gizan bat urte, ez ditugu egidanak kontatuko, musikan aritu ostean, eta hainbat proiektu kaleratu ostean, akaso zailtasunak musikari profesional zaren hori justifikatzeko, ez da? Bai, ni kazetaria naiz, eta ni naiz asteburutako musikaria. Zentzuetan, musikarien gremio ni impostore ba naiz, ez? Eta, bai, baina bitu, aipatu dezun hori, ondo aipatuta ere, nik usurbilen ez dut lagun batzu, hori ez, musika taldetan ibiltzen dianak, baina taldekideak beste herri batzuetakoak eta dituztenak, eta ezin zuten ensaiatu, zuk eman dezun arrazoi horregatik, ez? Eta gero profesionalena izan da, asko itziten da ostalarietaz, eta egia da oso urte zaila izan dela, baina niretzako izan da, musikari profesionalena izan da, igual gremio hori kolpatuena. Eta bereziki, Carlos hemen dugulako, baina plaza honditan aritzen dian musikari hauek, ez, horiek oraindik ere, orain Love of Love egin duelako esperimentua, baina oraindik ere, plaza hondi horiek oraindik ezin dira egin, orduan, pentsa ni orain Carlos aldamenean dudalako, baina ez da bakarri musikariak, backlinerrak, soinu teknikariak, hor dago, segmento bat oso atomizatuta, ostalariek ez bezala oso atomizatuta dauka, ez daukete indargune hori, baina oso garai txarra pasa dutenak, ez? Bueno, igual ni baino hobeto esplikatuko luke, Carlos. Ez ni bakarrik aipatu Imak esan du, ez, konfinamendun gaizki pasatzeala, eta maiatzan berriro, bueltan hasi ziela, gutzat, musikarintzat ustet hori okerrago izan zala. Ze ikustezu mundu guztia, martxan azten dela, eta gu aldiz, esaten, gu berdin edo okerrago gaude. Eta, karo, jendeak esaten, bila beti izan zian edo etxen oteko baino, gure kasun. Ia eta asko dira etxean. Ia bete eta urtea eta dakit. Bateria fundetatik atera da. Hoi da. Orain diskora itzulita berriro, izan dezakegu ez, entzulak zure ohiko osagaiak topatuko ditula, gero Inigorekin sakondugu gero, ze badaude ritmo desberdinak, ez da gauza batera bakarrikan mugatzen,
Baina, ere topatuko dut dezakena goikoa da, hori, letrak hitzein dugu pixka bat parodia, hor, ironi puntu hori badago, eta hor badago ere bai, gizarteari edo bizi dugun egoerei hor kritikatxo bat, bai, ez, nahiko berezkoa daukazuna. Bai, nik esango nuke badala, bai Mugiro Bilan eta bai disko honetan badagolako kritika azkenean autokritika dana ere, ez? Eta bai, nik uste hor tematika ezberdina daudela, baina badaudela batzuk pixkat ironikoak, autoparadikoak dianak, beste batzuk igual personalagoa direnak, diskoari izenburu ematen dion kanta esateatrako, eta gero badaude, izan liteke bezalako kantak non, bueno, hor pixkat edo dena erdigunera bezalako abestiak, ez? Bueno, gutaz pixka bat hausnartu eta azkenean bai, badago autokritika eta badago kritika sozial bat, esango nuke, ez? Gaina, bizi dugun egoerekin eta iturri hori ez da eteten. Beti dago zerbait berria edo badago nundik aneldu olako gauza buruz hitz egiteko. Bai, eta zentzu horretan, bueno, nik adiz, kazetaritza daitoko bide eta hor, azken urtetan kazetaritzaren, nolako ezakin nola esan, sare sozialen eraginez edo, gero eta pixu gutxio du kazetaritzak, ez, eta askotan susmoek eta hartzen dute indarra, eta ez dira esaten diren gauza gehienak ere kontrastatu ere egiten, da jendeak nola sinesten ditun, ez, kontrastatu gabe, eta apokalipsiaren profetak izenok abestia esate batako, pixkat hortik dijoa, ez, fake news delakoen aurrean, ze erraz erortzen garen, hori ez, zuzenak ez diren, lema eta plantemenduetan, ez. Eta horretik usteet, eta irrati batean gaudenez, nik aldarrikatu nahi, kazetaritza inoiz baino importanteagoa dela, ez. Zalantza, ez esango dugu. Sozialak Manol, Mugiro Bila argitaratu zenutenean, behin baino gehiotan galetu zizuten bidertzenen inguruan. 3 urte gerago jarraitu ezakegu galdetzen bidertzenen itzalaren inguruan? Hau da, zu sortzen dezunean abesti hauek, hori dezu buruan, aldendu nahi dut, edo, hau da, kazetarien galderak eta egia esan zu jartzenean sortzen, ez duzu buelta gehiagi ematen horri. Ez, nik esango nuke sortzen ari dan edozein, dala musikari, idazle edo antzesle edo ez da, antzari dauka, burua dauka urrengo kantan, urrengo proiektuan, ez? Eta gero plazara ateatzen garenean, disko berria plazaratzean, orduan kazetaria gazte zaizkigu galdetzen, da orduan inbardu ariketa hori, atzera begira jarri barreko ariketa hori, baina nire Carlosekin elkartzen naizenean, normalean ez dugu atzera begiratzen, beti dugu urrengo kanta, urrengo kontzertu, urrengo diskoa buruan, ez? Eta egia da, sortzen zaudenean ere, eta guri gertatu zaigu, abesti batzukin lerratu gara igual bidertzenen kutsu estetikora, ez? Baina Donin horrezen planteamendua hasieratik izan da beste bat, eta da pixkat power popera, melodia eta gitarra zikinen uztarketa horretara hurbiltzeko saiakera bat. Era berean ustet oso humanua dana, ez? Guk bidertzenen 18 urte egin genitun, eta Donin horrezen martxan jartzeko garaian beste zerbait egin nahi genuen, beste zerbait azaldu nahi genuen, ez? Gure paleta oso mugatua da, baina zentzu hortan bereize aldera nahi genuen beste zerbait egin, eta horrenetzako gakoa izan zen, Carlosek izan zuen intuizioa, ez? Mugiro Bila diskoan, eta baita hontan ere, gure ekoizlea Pako Loko izan da, eta berak eman digu guri soinukera bat, eman digu nortasun artistiko bat, musikala, eta niretzako hori da gaur egun bidertzenekiko bereizgarritasun nagusia, ez? Soinua, ez? Aurreko lanetan egindako lantalde iguala zeate, laukote iguala, abiontzako galdera, zemuz elkar ulertzen zeate, ja erreixa izango da zuentzako, ez? Begiradekin ia ja ulertzen zeaten oitakoak. Imak esan duen bezala, ez? Uste hasieratik garbi genula, ez? Zeozer aldatu bertzala biertzanetik, kentzozenetik, eta garbi ikus genuen Pako Lokoren aportazioa garrantzia handia izango zuela, eta,
ni uste ja bi disko eta gero hori garbi ikusten dela, ez? Nondi nora jodun eta ze bide eman dion taldeari. Eta gure asmoa zen hori imatabiok ari zaldera jun, kanta sorta batekin, eta burua irekia zertarako. Eta, bueno, faltatzen zaigun bajista bat, ez? Pako multi-instrumentista da. Eta orduan, nik Jakob Reguilon, Madrildarra oso laguna dut, eta komentatu nion, eta bera ere Pakorekin lanin gabe zeon, eta guztai zaion proposamena, eta hori, lehenengo diskoarekin sortu genuen lantalde hori, eta esperientzia ona izan zen, eta orain bigarren diskonekin errepikatu egin dugu hori, eta ni uste ere pixkat urrutu xago jungiala, ze ja ezautzekea orduan lehenengo diskotik eta esperientzia hori ja 0 puntu hori pasa genuen. Claro. Eta orduan guain lan egiteko momentu erresagoa da, eta irekiagoaz, eta Pakok ere, lehenengo diskon ja zekien zintzuk indua zen, zer nahi genuen, eta orduan ni uste evoluzio hori nabaritu izan dela disko hontan. Ez pentsa ez diogunik galdetuko Carlos eta Imanoli Pako Lokorekin egindako grabazio prozesu horri buruz, produkzioari buruz eta kantoen lantze prozesuari buruz, baina elkarrizketa akustikontara ekarri dituzte trasteak, gainera oso set kurioso ekarri dute, kantu bat bateria eta sint elektronikoekin jantzia, bestea akustikoan. Beraz, ondo baderitzuzue Euskalopitekus entzungo dugu lehenengo kantu bezala, zoazte biok gure set akustikora, eta zuek entzuleok, hori segundu gutxitan prest izango ditugu biak gure elkarrizketa akustiko hauetan lehen kantua eskaintzeko. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Donin horrez, orain behin, nahi duzunean bikote. Euskalopitekus bat besterik ez naiz, nire belainoa noiz aretuko zain. Euskalopitekus bat besterik ez naiz, nire belainoa noiz aretuko zain. Euskalopitekus bat besterik ez naiz, nire belainoa noiz aretuko zain. Euskalopitekus bat besterik ez naiz, nire belainoa noiz aretuko zain. Euskaraz bat, guatxa pensaren garaian. Homo euskaraz bat, guatxa pensaren garaian. Euskalopitekus bat besterik ez naiz, nire belainoa noiz aretuko zain. Euskalopitekus bat besterik ez naiz, nire belainoa noiz aretuko zain. Euskalopitekus bat besterik ez naiz, nire belainoa noiz
noiz aretuko zain. Bueno, hortxe gaurko gure elkarrizketa akustikoko lehen kantua Euskal Opitekuz, argiak piztu behar ditugu, gure inguru akustikora itzuli behar dute bai Imanol Ubedak eta baita Carlos Sarantzegik, eta hemen jarraituko dugu, aipatu dugun gai hori airean utzi dugu. Paco Lokoren estudiotan, Kadiz inguruan aritu diren grabazioien inguruan, eta segituan esan da bezala izango ditugu gurekin. Set elektrikoa erautsi du dagoeneko Carlosek, eta hurrengo kantua berriz, bateria set labur batekin, horrela bombo eta kaja akustikoarekin entzongo ditugu, baina bueltan dozkagu gurean eta galdetu behar diegu, mikrofonoak itxi eta irekitzen baditugu. Behintzat, Kadizen izan dako esperientzia horren inguruan, esan da bezala ez da lehenengoa izan, baina nola jozen uten ara edo nola izan zen Paco Lokorekin harreman hori lehenengoz, Ima? Edo Carlos nahi duzuenak erantzun, biek baduzu, estatu mailako hainbat taldeekin eta hainbat ekoizlekin harremana, Carlosek hainbat jenderekin jo du, baina zuek ere bidertzeanen garaitek izan dituzu horrelako harremanak, eta ez dakit, nola iritsi zinaten gara jartan Paco Lokoren gana? Bueno, igual Carlos da personagoik hori esplikatzen, nik egia esan, banekin zintzen, baina ez nuen ezagutzen, ez nuen harremanik berarekin, eta Carlos izan zan pixkat bitarteko lana egintzuna, ze berak lana egin da zeon aurretik. Hori da, ni ez dauten un aurretik, Paco, berakin nola kolaboratu, bere estudioan egon da neon, duela urte pila bat, eta, Imari esaten nion, ni uste proposamen ontarako, Paco egokia dala, ze baduka genio puntu hori, eta oso jantzia da musika munduan, referentzi pila badauzka, eta gure asmoa zan hori, kantuak nahiko soiak eraman, eta berak jantzi ditzala ez. Eta horrela Imari proposatu, eta berak ere, Paco esan duen bezala esautze zuen, eta horrela hasi ginen berarekin lanean. Horrek, diskoaren produkzioari dagokionez ere, eta berriz ere atzera begira eta bidertzen erabegira, aldaketak suposatuko zituen, ez? Azken finean, gitarrak, teklatuak eta bajua hankadizen topatu dituzue, eta zuek, akaso eredu ritmikoren bat, harmonia, melodiak, baina kantuak inoiz baino soiago iritsi dira azken urte hauetan, Doniño Rezekin estudiora, Ima? Bai, nik zentzu hortan, niretzako behintzat gauza berria izan da, guk normalean bidertzenekin, lokalean prestatzen genituen taldekide guztiak elkartze ginean eta ensaiatu, eta horrela borobiltzen genituen kantak. Eta gero ja estudioa, zan, lokalean landutako hori islatzea, ez? Eta Doniño Rezekin formula bestelakoa da. Kantak guk Carlosek eta bio, Carlosen lokalean egituratzen ditugu, gero demo moduko bat pasatzen diogu bai bajistari, Jakob Leoni eta Pakori ere bai, baina gero estudio iritsi arte, estudioan jotzen dugu lehenengo aldiz, denok batera, horretik ez? Eta netzako orgakoak dia bi ez, batetik, puntako artista dia bai Carlos, bai Jakob Bajuan, bai Paco Bera, orduan, oso horrexi egiten dituzte gauzak, eta oso horrexi egiten dituzten gauzak egiten dituzten artista ben normalean dira ordu asko sartu dituzten musikariak, oso trebatuak, eta proiektu askotan esperientzia handia pilatu dutenak, orduan horrela lan egitea, horrelako musikarekin oso erresa da, ez? Eta gero, bigarren elementua da, nik uste daukala olako freskotasun bat, ez? Egiturak argi daude, baina estudioan ere eraiki egiten dituzu kantak, nahiz da kantuak argi egon, gero sortzen dira, eta horrez, Carlos Paco adibidez da, ideia 1000 sortze zaizkio kantu bakoitzeko, ez? Eta gaina oso berehala bururatzen zaion hori berehala erakuste dizu gitarrarekin edo teklatu batekin edo bertan dagoen eskilera bati kolpe batzuk emanez, ez? Orduan, badu horrelako zea bat, ez? Eta gero, nola, bera oso humila da, gustatzen bazaizu aurrera, ez bazaizu gustatzen, deskartatu, ez? Orduan, estudioan aizea egunero gauza berri bat eraikitzen, ez? Eta du, batetik arriskutik, baina bestetik badauka, ez dakit nola, esan, esperientzia apartatik, ez? Oso aparta da lan egitea, eta netzako deskubrimendu bat izan da.
Prozesu hortan, Paco Lok izan zen apostutako bat, Carlos, eta apostu horrek nortasun asko martzion proiektuari noski, berak grabatu ditu gitarrak, teklatutako batzuk, ahotsak, eta noski soinu produkzioari ere heldu dio neurri handi batean. Beste atala edo beste alor hori aipatu duzun Jakob Regilone jarri dio. Esan duzu laguna duzula, baina ez bakarrik eszenatokitik kanpo. Eszenatoki barruan ere, Carlos Arantziki eta Jakob Regilone ikusteko aukera izan dugu batzuk. Kike Gonzalezekin behintzat, Iban Ferreiroren garaian ez dut uste elkarrekin baita ere, kointzitu zenuten, zor bazen garai bat Iban Ferreirok berak telekasterrekin bajua egiten zuela, gero Jakob Regilonekin. Eta hor bazegoen ezkontza bat, bazegoen zerbait oso... Lehenago esango izute, Ubagokin ere. Alex Ubagorekin ere bai? Zalantza izan dut Alex Ubagorekin da Javi Pedrairarean izango zan orduan, gerora Kike Gonzalezekin aberi Redención diskoa osatu zenuten laukotea. Hori da. Eta disko oso berezi Euskal Herrian grabatu zenutena, baina zuzenean grabatua, zintan, eta tarteka hitz egin dugu saiontan aberi Redención disko horren inguruan. Tira, Jakob Regilonekin beraz zibilia bazenuen egina, eta... badago horrez, laguntasunetik aratago estenatokian eta estudioan elkar ulertzen duten musikarien arteko zerbait, ez? Eta bateria eta bajuak badute bereziki elkar ulertu behar hori eta zuek baduzue hortik zerbait, ez? Bai, ni beti esatet ez. Azkenen musikari askokin itezu topo bidean, baina badaude gauz batzuk musikatik aparte daudenak, ez? Ze gustatzen zaizun, estilistikoski ze puntuan zauden, eta adibidez Javi eta Jakobekin hasieratik lenguai berdina itzaite genuen, ez? Eta gugea, improvisatzaileak edo irikiak, ez da estruktura itxiak, eta, gustatzen zaigu jokatzea zuzenen. Eta orduan, imak dion bezala, proiektu honekin hori izan pixkatez, irekita jun estudiora, eta ea ze pasatzen den, eta gero, Jakob, Imare eta Bidertzean taldea jazutzetu horretik, eta proposatu nionean, bera, esate duten bezala, posik hartu zuen erronka hori ez, eta, ez da bakarrik esate duzun bezala lehenengo diskorrekin, baizik eta jarraitu dugu gurekin ez bide lagun, eta ez dakit, aurreago ere, izango ditugu aukerak, elkar kolaboratzeko edo, gauza asko iteko. Askotan galdetzen da etorkizunagatik, baina lasai oraindik ez dizu galdetuko, diskoa fresko eta argitaratu berri dago, eta oraingoz ura gozatzen jarraituko dugu, eta ura gozatzen jarraitziaz gain, diskortako beste kantu bat gozatuko dugu, azken txampan sarraskian demora izan dezagun, ze gero azalduko izuegu zer den sarraskia. Zoazte gure set akustikora, entzungo dugu izan liteke, giro elektronikotik akustikoagotara, eta rokabiliagoetara, edo joango gara, Dunin horrez taldearen eskotik. Kafearen laborategian izan liteke kantua Carlos Arantzegi eta Imobetaren eskutik. Izan liteke ezkerrekoa, edo eskuinekoa, edo izan liteke erdikoa, edo iruretakoa, edo iruretakoa, ez baitu inongo kalterik egiten. Gero eta gehiago, alakoak gero eta gehiago dira. Izan liteke hippia, tupegabeko rockera, edo klasiko postmodernoa. Edo denetatik pixka bat, ez baitu inongo kalterik egiten. Gero eta gehiago, alakoak gero eta gehiago dira. Solto aritzen dira, plazarik plaza dantzan, sendoak ibileran, harinek solasean, plazari plaza dantzan. Zantza gutxiko piztiak, soldo aritzen dira.
sendoak ibileran, salto aritzen dira, plazari plaza dantzan, sendoak ibileran, harinek solasean, plazari plaza kalakan. Hortxe izan dugu, izan liteke bigarren kantua gure elkarrizketa akustikoetan eta trasteak utzita badatuz segituan gugana, argiak piztuko ditugu eta kokatuko dira. Azken 10 minutuak ditugu bigarren kafearen 183. honetan. Martxoaren 31, martxoa agurtu, egun batutan Goiuri eta biok elkar agurtuko dugu, baita Iñaki ere, eta Eskerrak. aspaldiko parte zoporrak izango ditugu, saio santu hontan. Baina, oraintxe gurean ditugula berriz ere eserita, jakinarazi behar diegu, sarraskia zer den Goiuri, Imanol Ubeda eta Carlos Arantzegiri. Bueno, Carlos, gozat esango izut. Sarraskia zatiko gorrena da eta zu gehiena libratu egingo zara. Ez da txarra. Bueno, ez. Sarraskia ez da gogorra eta ez da beldurgarria, naiz eta guk izen hau jarri diogun ez dakit zergatik. Zu jarri zenion izena. Bai, ni jarri nion, baina ez dakit zergatik. Zirik atzeko pixat. Bai, eta Kandido Erangari eskatu behar diogu, oraindik ez da etorri, baina sarraskia horrelako zara grabatzea, pentsa zein den giroa. Bueno, tarte honen helburua da, edo, bueno, funtzionamentua, guk hartzen ditugula letra batzuk, eta letren inguruan galderak egiten ditugula, besterik ez. Eta jarri diogu izen beldurgarri bat, baina gero, lasai, gonbidatu guztiek esaten dute, ez dela hain gogorra. Orduan, Auskalopithekus egin hasiko gara. Ze hor esaten duze Auskalopithekus bat besterik ez naiz. Eta nik jakin nahiko nuke zein diren Auskalopithekusaren ezaugarriak. Zalantza egiten duten persona horiek dira, ez? Hau da, oso argi ez zuri ez beltz ikusten ez dituzten persona horiek, ez? Eta hori, guztiz, kategoriekoaren guztiz kontrako norbait. Auskalo. Ni pixkat banaiz, Auskalopithekus. Bo, ez, irutuko zeizu. Bueno, urrengoa. Hau ez da letra, hau da izenburuarengatik galdera, ze abesti batek izena du Otis eta Maeve, ezakit oso ondo nola esaten dan, baina hauek Sex Education telesaieko protagonistak dira? Efectivamente. Pentsa, Gargo izan dugu, tira, a ber, Otis Redding balitz, Maeve zein izango litzateke, eta Goiurik, nik uste Sex Educationeko protagonista dira, eta Iñaki eta biok, eske. Claro, baina gero zalantza sartu zait, etxoin, nik, karo, Sex Education bai ikusi dut, baina agian izenak datoz beste nunbaitetik, eta bestia horri egiten dio referentzia beste horri, aratago. Vale, jazta. Zalantza, bueno, eta... Ez, gainera dago beste besti bat, Txuk eta Little, Claro. eta orduan batzuk ez ote zan Otis Redding Claro. izango. Ez que hoixe beha, esan dugu. Hortan aritu gea galduta goizean, hola, gora pilatu gara, zuen saretan. Bueno, eta jake galdetu deun, eta nolatan, telesaia ikusi eta gustatu, edo zer gertatu zen? Bai, bueno, asko gustatu zaidan telesaia da, badu hola estetika juvenil bat, baina iruditzen zait gu bezalako ezain gazteek ere oso gustora ikusi dugula, ez? Eta jakin badakit inguruan ere ikusi dutelako, ez? Eta, bueno, guk hala ere ez dugu ez Netflix jarri ez seri badanik, bueno, ulertzen duna oso ondo eta ulertzen ez duna berdin, ez? Baina finean da, nahi eta ezinezko maitasun baten kronikatxo bat, ez? Eta serian ere, seria ikusi dutenek ondo ulertuko dute, ez? Badago, gerturatze urruntze bat etengabea behien artean, oso maitagarriak dira, biak bere gora bera guztiekin, eta, bueno, askotan kanta bat ez dakizu nondik sortuko dan, ez? Eta Otis eta Maeve ikusi badute, azkeneko temporadan, uste, bigarrena dala, ez? Bi izan dira. Bigarren amaieraldean badago irudi bat, Otis ari zaio Maeve deika, eta ez du hartzen, ze dago telebistan saio batean, urtzen dio kontestadorean mezu bat, eta gero ze pasatzen dan mezu horrekin. Bueno, irudi hori, justo Otis ari zaio Maeve mezu hori uzten, eta irudi hori da berez kantuaren abia puntu, eta kantuaren zea, ez? Bultzaga. Nik esan barrun, xarma berezia daukala, ze naiz eta telesaia ez ikusi,
zuk abestia ulertzen duzu, eta identifikatuta sentitu zaitezke, baina gainera telesaia ikusi baduzu, edo ezagutzen badituzu pertsonaiak, ez dakit, badu beste extra ilusio txiki bat egiten du. Bai, batek baino gehiago aipatu ditantzekorik. Hirugarrena. Hau pixkat azaldu duzu, baina apokalipsiaren profetak, horra bestian esaten duzu, arrotuta dabiltza apokalipsiaren profetak, eta aipatu dugu pixka bateko era, eta bai egiten duzuela kritika txiki bat, baina ez daukat galdera zehatzik. Zan nahi nun, zein dian apokalipsiaren profetak? Behitu, gero eta gehiago ikuste ditut, ez? Eta pandemia honekin hainbeste luzatzen ari da, eta jendea dagoia nekatuta, aspertuta, gogaituta, eta orduan normala da, ez? Eta gero, eta konfiantza gutxiago dugu osasun arloko profesionaletan, erakundeetan, eta hori, ez? Baina, atentzioa ditena da, eta pixka bat, kanta hau izan zen bitxan Miguel Boseren fenomeno horrekin lotuta, ez? Negazionista haue guztiak, ez? Azkenean, askotan, gauza bat izan daiteke logikoa edo zentzua izan dezake, edozein tontakeria ere zentzua izan dezake, eta edozein teoriak logika izan dezake, baina logikoa izateak ez du esan nahi zuzena denik, ez? Eta zentzuzkoa den teoria bat zentzua izan dezake, baina igual ez da zuzena, ez? Eta pixkat horti dator, ez? Hori, ez? Horren aurrean pixka bat horrelako mala hostia tatzeko modu bat izan zan kanta hori. Gaindutu duzu sarraskia. Eta ondo xamar gainera, ez? Noski. Eta Goiuriek bai gainditu duz, beak asmatu Sex Educationeko bazala. Bai. Gu hemen zea kultura eta musikal paperean, Otis Redding eta zea Maef hau zeinote ezan, eta oker ginen. Mainstream erantzun bat emateko. Bueno, mainstreamak ere behar du tokia alternatiboan, ez? Eta askotan gurutzatzen dira. Gure saioan oso mainstream jartzen gara. Eta gainera badaude gero txak eta liteko pixka bat kontrapixoa. Eta itorpen egin behar dugu, ze oso kultureta, baina gu biok sartu gara Googleen bilatzeko. Eginen bilatzen, baten bat izango da. Nik Googleen inditut 4 Otis Redding, Maef. Otis Redding and Maef. Auskalo, izango zan inor edo. Gainera, jakin badakigu Imanol Ubedak badura olako pasio berezia, Amerika eresatu batutako musikarekin, Seattleko mobidarekin, eta beste inbat inguruekin, eta zen, izango da, kulturetan musikal zaletasun hori datera duela, baina... Nik Maef Singer jartzen nahi nintzen, aparte zion zerbait, baina... Bueno, ez kara eskutsik joango urrengo jaiegun hauetaraz, gozo izango dugu, gainera zuekin entzulekin elkarbanatuko dugu, gaur jodituzten bi kantuetako bat sareetan, behintzate, zuzenan ikusi ez gaitu zuenoke bertan ikusi alizateko, eta agurtu bertzaituztegu, baina eskarrak eman bartizkigu, Imanol Ubeda eta Carlos Arantzegiri, benetan plazar bat izan da, ez dakit, donin horrez urrengo hilabeteetan, asteetan, zuzenan ikusteko aukerarik loturik baute dugun, edo garai hauek ez ziren errexenak, Ima, baduze kontzerturik begibiztan oraintxe? Ez, ari gara xexatzen batean da bestean, baina oraingoz ez dugu data baten bateko modurik, baina ia Leicester batean hori ere etortzen den, eta orain hemen aurkezten dugun hori taldekideekin plazaratzeko aukera dugu. Gogoa izango dugu hori ikusteko eta sare sozialetan adi jarraitzen badituzu izango duzu erren berri. Imanol Ubeda, mila esker, azkar zuzenan ikusteko gogoa badaukagu zuei. Eta Carlos Arantzegi zuere ikusteko, eta furgonetarekin batetik bestera zabiltzala, eta Madrilen jo, eta ez dakiz horretan bukatuta Donin horrezekin bolo batera justu guztu soinu proba iristen zaren garaioiek, ealen bailen iristen diren, ze horrek ere poza ematen dugu. Bioi, mila esker. Zuei, plazara hundi izan da. Goiuri, datorren aste arte. Ai, ze hundo. Eta zu datorren asteazken arte, ia berdintxu. Eta zoi entzulei gauza bera, egun batzutan atxeden hartuko dugula, baina aste artean hemen izango gara, arratsaleko 4:00 aurrera, zuzenean naiz irratiaren sintonian agurtzeko gozatu, Donin horrez taldearen esku utxik, diskoari zen ematen dion, kantu honekin, izan ondo, atxeo.
Hemen naukazu zure toparak nire eskuan joka. Hemen naukazu pozak zoratzen. Keep calm and bigarren kafea.